Gabon pelotazale, Gabon Zaldibartik Olazar txapelketa 36. Ekitaldia, gaur 6. Jardunaldia jokatuko da eta ostegunero legez guk hemen gertatzen den guztia kontatzeko gertu. Gaur seguru ale ederrak ikusiko ditugula. Enrique, Gabon. Gabon. Joan zen astean segulako gozatua hartu genuen apestegia gaztearekin, gaur ere seguru zerbait aurkituko dugula. Gaur leuterdi barruko partidu nik oso gogorra ikustu. Uriarte, bakeko txapeldun eta moral honaz dator, Liceagak atzenengo partidua oso igona joan hemen. Da horre pixok bat abestin kontra, gero joko desberdina duk apur bat, Liceaga tantu harina amaituko dut, bai besti gautzin gehiago eta hor jungo da. Hortxe ikusten ditu, bi pilotariak beroketarik eta egiten, Liceaga eta Uriarte gazteak, eta ondoren, astero legez etorriko da, binakako partida, eta guk guzti hori kontatzeko gertu da gaude. Honena, Olazar txapelketa jarraitzeko pilotalekura etortzea da, baina aukerarik ez badago, streamen bidez jarraitzea ere, ez da aukera txarrak. Gu, une batetik bestera, kontaketarekin hasteko gertu. Hortxe, paseio egiten, pilotazaleen txaloen artean, Einaute Liceaga eta Adrian Uriarte txapa zerura botako du orain epaileak, juezak eta ondoren hasiko da neurketa, esan bezala, Olazar txapelketaren 36. ekitaldiko 6. jardunaldia, lehen partidako txapak urdin erakutsi digu, beraz, Einaute Liceagak astigartarrak izango du, lehen sakia egiteko aukera. Enrique, zeuka aipatu duzu ez, partida ikusteko gogoa daukazula. Bai, Liceagak jokatuan partidu ikusi hemen, da gaoin Adrian Uriarte, bakin da txapeleta eta moral ondillaz datoz, da nipen partidu gogorrengo da. Bisok injetzuek, Liceagak harintxo amaituko dau, bai Uriartek bihar gehiago ingotzo eta zelan arrelutan din. Bueno, eta gainera esaten zenidan, Uriarte gaztea, Lezamako semea, futbolen ondo moldatzen den gaztea dela, eta horrelako adinetan badakizu ondo moldatzen dena, ia kirol guztietan moldatzen da ondo, ezta? Bai, kirol guztietan da gerteute be, fizikamente be, pelota bakarri eta bizena pino hobeto txoa, generali noten dira. Beste puntutxo bat. Bueno, orantxe ikusiko dugu, neurketa astera doalaka hortxe da. Sakia egiteko gertu, Einaute Liceaga abaia hartu, eta hortxe da, lehen sakea, bebetik indartzu sakia da, ezkerrez ondo errestoan Uriarte, ezker gantxoa Liceagak, zabaletik bildu Uriartek eta kaizto jarri, ezkerrez pilota atzeratu guran Liceaga ondo boleaz biparetaren bila Uriarte hirugarren kuadrotik, hortik indarra handia behar da, boleaz bipareta egiteko, ormabiko egiteko, eta kasunetan bere alegina zuzenean txapapera. Ez da izen, intentzio txarra ez da izen, lehenengo buenen bida, hortik ormabizek eta ondo urtetik ez da hain erreza. Bueno, baina Einaute Liceagaren lehen tantoa izan da, ondo jokatutako tantoa izan da, eta hortxe, bigarren sakearen bila, Gipuzkoar gaztea, hor da, Liceaga, eskuinez, pilota bebetik, oraingoan errestoan ondo moldatzeko aukera, zuen Uriartek eskuina ondo sartu du, baina goiko koltsoira. Haidi kentziaren da ondo sartutzazku da gorak kendu du behilarri. Bai, zeramateko moduko sakea zen, ez zeukan aparteko misteriorik hortzik ikusten dugu eskuinarekin zeitik sartzeko aukera, apur bat ikututa bai, baina, aparteko zailtasunik ez maila honetako pilotari bat entzat. Berako dugu, goraiko dugu. Bueno, bi eta huts, Liceaga aurretik hortxe da, hirugarren sakea, hau gaiztoago da, eskerrez, bildu egindu Uriartek, nahiko egindu, nahi duen egiteko aukera Liceaga, zabalera eskerrez indarrean, bildu era berean, eta kendu gura Uriartek, eskerrez luze txokoan orain Liceagak dominatzen ari da, zabaletik pilota moztu, behartu egindu Uriarte, honek jaso, Liceagarentzat aukera, bolea sartuko da orain, matxeterara zabalean naita egindako jokaldia zen ondo pintxatutakoa eta barruan izan balitz ederra, baina beheko koltsoira lehen tanto Uriarterentzat. Ederra oparitzen.
Uriarten dago, izenda hori. Nahi zuen egiteko aukera zuen, engainatzera joan da, lehenengo txokora botatzeko keinu egin du, baina gero zabalera, eta ez du asmatu, esango du, hau barruan izan balitz, tanto izango zen, baina horretarako asmatu egin behar. Bueno, lehen tantoa egin du Adrian Uriartek, 1 eta 2, eta lehen sake egiteko gertu, Lezamako Gaztea. Restoan Lizeaga, bien bitartean, Armaiak girotzen, giro polita gaurkoan Armaietan. Hortxe da, sake egiteko gertu, Uriarte, eskuinez, eskerparetaren bila, eskerrez ezin, ondo atera zaio eskerretik Lizeagari. Ez duki, ezer saki horrek hori eduteko zen da, behorren utzen zen da. Bai, horre ondo atera zaio eta bueno, ganoraz bildu izan balu, ez zuen aparteko zailtasunik izango, baina ez da posible izan eta beheko koltsoira. Bina, lehen berdinketa, neurketa honetan, Uriartek 2, Lizeagak 2, hirugarren sakea, Uriartek beste sake hon bat, ondo orain errestuan Lizeaga, aire sartuko da, Uriarte ez du gurutzatu, kantxaren erditik eskerrez bipareta indarrean, ez dakit hori egitera joan den gero nahi gabe traba apur bat egin dio Lizeagak Uriarteri, eta azkenean tanto Gipuzkoarrarentzat, tanto aldrebese izan da, hasieratik eta azkenean urdin, 3 eta 2 berriz ere Einaut Lizeaga aurretik. Bai, nietzat Lizeaga naklaru izin da, ormabile jotera jundea. Gero apur bat trabaitzala Uriartei, baina, bueno, peloti jota aldetako modun ez da ondo, nik ondo ikustu eta urdinei tantu muti. Bueno, 3 eta 2 Lizeaga aurretik, hortxe da, beste sake bat egiteko gertu erdi-erdikoa da, bildu, gora, hau ere gora, eskuinarekin errestatu dituen biak, goiko koltsoira bidali ditu Uriarte. Bai, aile guzeti ez da ona, bai, hain gora joti ebe. Bai, oraingoan ere altuera eman dio, eta apur bat behartuta sartu da, hori ere egia da, baina eramateko modukoa zen. Bueno, saketik min handia egiten Lizeaga neurketa ziren. Bai, Lizeaga min handi saketik eta gero mosten naben nien behait, da nien ikin du. Sakea da, baina ondo eskerrez errestoan Uriarte orain zabaletik, mostu indartzu, 3. kuadrotik eskerrez pilota atzeratu, bolea sartuko da Uriarte, baina ez du asmatu, etzaio eskuan ondo sartu, eta boleaz egiten duen bigarren utxe Uriartek 5 eta 2. Bai, ez beste duki horrek peloti horrek eduteko, denpora barika jodanen bat izin baldze, bai, bertan begir ondat ez dugu azarta pelota. Hasiera honetan opari lartxoak aso Uriarten epatetik. Bai, lartxo. Bueno, opari horiek aprobetxatzen, baliatzen ari da Lizeaga, eta hortxe da, 5 eta 2 tantuko errenta orain arte izan duen handiena, bebetik indarrean, eskerrez ondo restuan hortxe ari da ondo moldatzen Uriarte. Lautarditik, eskuinez bikain atzeratu du, botiboleaz eraman Uriartek, aurreratu eginda Lizeagak, eta horre sotaman txokoan hilda utzi du bikain Lizeaga tanto guztian zehar 6 eta 2. Bera pestakik jakinan Lizeaga zein bidaben, zaide hartzen junta, eta peloti bera jeuzeako, bai azken nien ondo urtutza, beti gora txapaganera bota eta ondo urten. Bai, goiti berako egin du pilotak, baina ondo reakzionatu du eta hortxe ikusi duzu, hilda utzi du txokoan, bikain, horre adi egonda eta adi egoteak hori dakar, aukera ematen dio gero pilotariari reakzionatzeko. 6 eta 2, beste sake bat, eskuinez oraingoan bai, ondo restatu du Uriartek, eskerrez jarriko da Lizeaga, 3 eta erdian, luze jokatu guran, eskerrez pilota atzeratu guran, Uriartek boleaz orain Lizeaga, erasora pasatu guran, ez du, min handirik egin, orain defentsa modatu behar, eskerrez zabalera, horre ez du erabaki ona, hartu Uriartek aurrera egin du oso behartuta sartu da eta bere alegina txapara 7 eta 2. Ez da egin zer egin gura zuen Uriartek erasora pasa, baina ez du. Emotza burra peloti, ez, honetan tantutan ikusten danetan Lizeaga hobeto gabil, hobeto dominetan dut, bera barik egin barrez Uriarte, Lizeaga gelditzak, da besti egin egitan. Da generalin hobeto biltzen da geldi duguna. 7 eta 2, hortxe da, Einaut Lizeaga zakerako, eskerrez, ondo Uriarte, botera jarriko da 3 eta erdian Lizeaga pilota luze, jokatuz eskerrez Uriarte jokoaren ekimena. Lizeagaren da, orain boleaz Uriarte, eskerrez nahiko behartuta Lizeagak, nahi duen egiteko aukera Uriartek, boleaz goitik bera, matxete erara, eraman Uriartek, bipareta erarra, oraingoan bai, ondo jokatu du. Uriartek aukera izan du sartu egin zaiolako tantoren hasieran pilota Lizeagari lehenengo goitik bera boleaz
behartu egin du Lizeaga Uriartek eta bigarren aukeran eskerrez bipareta orain bai ondo jokatutako tantua 3-7. Ondo jokatutako pelotazo behorretikoa, ja. Matxetin jodaben bolei nahiko injeu Lizeak iruti eta gara nien aukerako pelotik edut orma bize. Adrian Uriarte, sakia egiteko gertu 3-7. Errestoan, Inaut Lizeaga, eskarra doa, neurketa orain arte. Horda, sakia egin du Uriartek, eskerrez zeitik, ondo, Lizeaga bikain, golea sartuko da Uriarte. Lautik eskerrez Lizeaga pilota atzeratu duran, orain Uriartek zabalera nahita, ondo bildu du Lizeagak eta behartu Uriartek eskerrez atzeratu boleaz Lizeaga eskerrez iruta erdian Uriarte dominatzera pasatzeko aukera, Lizeagak aurrera egin du, aurrera pausa egin du Uriartek, horre erasora pasagura zuen, baina bere bolea alegina ez da ona izan, 8-3 ez da asmatzen ari bolearekin. Ez da asmatzen hasi, jo ingun barrez peloti izkun sartu ez da duen, izkun aldemen asko eta berak eusiako, garbi zen. Bai, hor txikusten dugu errepikapena eta postura nahiko aldrebeza izan da, eta bueno, horre erasora pasatzea gure izan du, aurrera pausu eman du, pilotak honen ostean, baina ez du asmatu Uriartek. Hauko dugu nauki dugu. Kutu ere ez du eginia pilota, Aldemen asko du peloti. Hor da, sakera bota ondia egin zeinaraziz pilotari, eskerrez ondo Uriarte, Lizeaga nahi duen egiteko aukera, ez du behar den moduan gurutzatu, zabalean zain Uriarte eskerparetaren bila, eskerrez pilota atzeratu Lizeagak bostean, Uriarte aurrera pausu eman du, boleaz luze jokatu du Lizeagak dominatzaile, ia neurketa zidenetik, orain Uriartek bikain nola zabaldu duen, ez du boleaz bihurritu Lizeagak eta bit erditik besokakoarekin, baina nola zabaldu duen Uriarte tanto polita 4-8. Bai, ondo zabaldutza besokak botera, da nipen entote Uriartek igule botera inge partidua hobetorungo da bela. Ez da oitut besti modu nahideko joku egiten, gitxia egiten daute, nobera oitute dauna, ez dauna egiten aziz, gero kaleak etortzen dira, ezta? Gero kaleak etortzen dira. Bueno, bortxa, sakerako Adrian Uriarte 4-8 ari da galtzen Bizkaitarra. Lizeaga ondo errestoan, bolea sartuko da Uriarte, indarrean Lizeaga atzeratu eta eskerrez Uriarte entregatu egin du Lizeaga nahi duen egiteko aukera, eskerrez luze txokoan, eskerrez eraman Uriartek berriz ere dominatzen Lizeaga, behartuta Uriartek eraman, Lizeaga nahi duen egiteko aukera zabaletik, bipareta, legezarrean, bere buru lurrera botata kantxaren erdian, ezin jaso Uriartek, bigarren pilotakadatik dominatu egiten du Lizeagak eta ezin du Uriartek momentuz, 9-4. Abiadura gehiago mototza pelote duen Lizeagak eta domina egiten du. Da hor be Lizeagak gorputzea atorrezako eta horma bizeko ditu ala nolan da ditu. Eroso momentuz Lizeaga. Bai, eroso. 9-4. Utxe eta bi aurreratu da Lizeaga, bina markaioen ondoren, orain arteko berdinketa bakarra, gero 7-2 Lizeaga aurretik, 8-3 ere bai, eta orain 9-4. Bostantuko errenta orain arte izan duen handiena. Sakea ona da, eskerrez ondo errestuan Uriarte, Lizeaga biterdian, eskerrez pilota zabaleratu, zabaletik bildu, Uriartek nahiko behartuta nahi duen egiteko aukera Lizeaga luze txokoan, eskerrez Uriartek bipareta efektuarekin, zabaletik behartu aurkaria Lizeagak, orain beste aukera bat izango du txokoan luze jokatzen, eskerrez Uriarte orain boleaz, Lizeaga eskerrez Uriarte, Lizeaga nahi duen egiteko aukera bipareta indarrean, jaso egin du Uriarte, gero traba egin dio, eta azkenerako traba egin arren, ez dagoela bueltarik 5-9. Ez, aldetako, asti beste duki Uriartek eta holan astirik espadako aldetako apraposo inezik, besti bebulti inbido. Orain arte, eta azken tantua Uriartek egin du, eta nahiko egin du, baina orain ere tantu guztian zer Lizeaga dominatzen izan. Velozidade abiadura gehiago mototza Lizeagak eta domina egiten du. Ikusten dugu errepikapenak, gainetik pelota gainera etorri zaio zintzen kendu, eta naiz eta besoa luzatu Lizeagak ezin pilota ikutu, eta azkenean tantoa gorri, 5-9. Uriarte, sakea egiteko gertu, hortxe eskuinez. Indarrean, eskerrez hartuko da Lizeaga. Bolea Uriarte bipareta.
Orain kantxaren erdian nahi duen egiteko aukera Lizeagak ez du aprobetxatu, eskerrez orain pilota atzeratu, erasora Uriarte, esker gantxoa zabalera, jaso Lizeagak, boleaz orain txokoan, indarrean Uriarte, Lizeaga behartuz, txokoan orain Uriartek entregatu egin du, txokoan kontrarazoan, kontradejada egin du efektuarekin Lizeagak, tanto ederra, 10-5, Lizeaga aurretik. Tanto una jokat Uriarte, poingu enpedentezio, dominio bidabela, bai azkenin amaituz. Nori moralerako txarra da, bere ibili tantu dominetan, eukeri tantu amaitzeko eta bestiekin tantu da. Bai, tatxen hartzera joan da, aginduak hartzera 10-5, momentuz Lizeaga nagusi da. Hortxe, efektuarekin deja polita egin du, Bai. Dominatzen ari da eta dominatzen ari denak, bueno, beti daukera ez errestasun gehiago. Eukera gartzetxu. Aldagelara joan da, Lizeaga hortxe ikusten dugu, Armaia, pelota zalea, ostegunero legez, Zaldibarren Lazarre txapelketa 36. ekitaldea aurrera doa, eta gaur ere, esan dugu, joan den astean, sekulako kosatu hartu genuen apesteia gaztearekin, sekulako partida jokatu zuen. Bai, sekulako partidua. Eta gaur ere, seguru, lehen horre zale batek esaten zidan, nik gero lehen ikusten nahi dut, Errioxarra. Bueno, lehen batzu ikustetak, beste batzu egin beste ez, lehen eta urte batzu badaruz, afezinetan da, ez di, nobedadik ez di, Ez da erreza azken urratxa emotean, bukaioa jaten hauek ere. Horrepa jarretitxuga. Fai, sasoia ere, Murgatxe berri ikusten dugu hor. Bai. Pilotari profesionala. Horrek Uriarte, Murgatxe berria sarriatu, partida asko ikusten du. Beste bizi, entrenamentu batetik egotorrez jepoka jokaten duz. Jokin Etxaniz ere bai, Miguel Aitarekin, Reyes Azkoiti ere bai, bueno, hauek bizi guztian frontoian. Zure antzera, Enrique, zuek bizi guztian frontoian. Bueno, eta iraun beza, dudabarik, horrelako jentea gura dugulako pilota sustatzeko. Hortxe da, Lizeaga sakea egiteko gertu, 10-5. Sakea da, eskerrez hartuko da Uriarte, baina ezin jaso eskerpaetetik sekulako indarrarekin atera da pilota 11-5. Bai, eskerra sartu txartu hitza. Pasau injako larrei ero bilurra zerustotzago da golpi ondu induen Uriartekak eskerraz. Bueno, 11-5, Lizeaga aurretik lanerdietan, eta orain arte nagusiari da. Markaioak erakusten du kantxan ikusten ari garena. Bai, markaio ikusten dugu kantxan nagusina eta Lizeaga tantu dominetan errez. Hor da, Einago Lizeaga beste sake bat egiteko gertu. Lusegi, azkenerako, pentsatu du, zazpian errestuan jartzen baldin bada, sakea Lusegi izango zen eta bai, beste aukera bat izango du, eta profesionaletan moduan, beste aukera bat duka, pilotariak eta hortxe da, bai hartu eta sakea egiteko gertu. Zuk ze, afizionatuetan ere ipiniko zenuke, pasa lehenengoan edo ez sake? Ez, aurgartzen dan denporietik apur bat arrizko da jezela lehen sake Luzia egiten. Bueno, eta orain larregi arrizkatu duena Lizeaga izan da, errestoan pilota pasatzen utzi du, pentsatuaz 4 marra pasatu egingo zuela Uriartenen arrestoak, baina barruan jo du botea eta horren beste 6. tantoak gorri. Goitik etorra da, baina goitik, gero goitik gara, ez da, ninjarra ondizia ez da, goitik berari jauzi da. Pentsatu batzaro bat daulea, baina. Ez gaur arrizgaun, bida, pixik ikustu gaztik ez da moten peloti eta errezi eta batzutan ondo, ez da dutan gaizki, baina, bueno. Hor da Uriarte, Sotamanos, Luze, hau bai, hau Luzegi, 12-6, oraingoan ere pasatzen utzi du Lizeagak eta oraingoan asmatu du. Oraingoan beti gora joda Uriarte, eta holan beti gora Sotamanu jota hainbeste injarra asko ezkero, normala da. Nahiko behartu eta dominatuta ikusten du bere burua eta honek nahiko du. Jokoaren ekimena aldatu, zerbait aldatu eta arriskoak hartzen direnean, kale egiteko arriskoa dago. Hor da sakean Lizeaga, eskerrez ondo Uriarte, barruan da, botera jarriko da Lizeaga, lauan, eskerrez, txokotik txokora Luze, ondo, Uriartek pilota txokoan utzi du nahi duen egiteko aukera Lizeagak, eskerrez Luze jokatu du, eraman Uriartek, botera orain Lizeaga, indarrean, dominatzaile, botela azterrean nahiko egin du Uriartek, nahi duen egiteko aukera Lizeaga, pipareta legezarrean, barruan, 13. tantoa, bikain jokatutako tanto, izan da saketik ondo gero piloteuan,
dominatu, txokoan behartu egin du Uriarte eta aukera izan duenean, lege zaharrean efektu barik bipareta, barruan, osta baina barruan, 13-6. Bai, domina egin da ondo, da, klar, dominetea aukera asko hartzen da. Aukera asko hartu ezkero, Errazari da. Jugadi ondo urtetik asko errazau da. Tranquilo dago bat, ez? Dominatzen duenean. Gauzak egiterak orduan. Bono, 13-6, Inauldizeaga irabazten. Eskuinez ondo sakatu du, errestoan ere ondo Uriarte, baina gero nola utzi duen kantxaren erdian aukerakoa zuen lehen kuadroan eta Ezkerre zabalean 14-6. Azkardoan neurketa, Enrique. Bai, jetanak ondo iten Lizeaga, Lizeaga holan jokatzen da bilen nien irabazti izta erreza, Ez gaur partida handia jokatzen ari da, gaur aitzakiarik ez, dominatzen ari da, eta gainera amaitzen, aukerak dituenen amaitzen, eta... Bai. Abiadura, zuk aipatu duzu, abiadura da hemen sekretua, eta... Bai, horra abiadura gehiago dut, abiadura gehiagonak domina egin. 14-6, Inauldizeaga irabazten. Beste sake bat, Ezkerre ondo Uriarte, nahi duen egiteko aukera, oraingoan ez du behar demudan gurutzatu, luze jokatu du Uriartek, orain berak dauka aukera, Ezker gantxoa, ez du baliatu, orain Ezkerrez botera, bipareta, Lizeaga ezurtan harrapatu guran, Zabaletik bildu Lizeagak, nahiko alan Uriarterentzat jaso egin du, boleaz. Lizeagak ez du asmatu, txokoan luze orain, eta Ezkerrez sotamano sartu da Uriarte 3. kuadroan, ezin eraman, apur bat etxita amorratuta, 15-6. Eukerak eukerak esateko moruko bestik duki, bai, pelota onak eukitu Uriarte, bai, ez dugu kruzeu pelotaik, ez Ezkerreko loma, ez Zabaleko txapara, erdin guru intxiotzaz, da Lizeagak errez harrapau. Bai, eta... Tantu itxeko apur bat bastarra topodun bida de frontei, nostrantzin horre erdi jota bestik erreza harrapetan da. Hori da, bono, gurutzatu egin behar da. Sakerako gertu, Lizeaga, eskuinez, ondo atrezai Ezker paretetik, baina ezin jaso, 17-6, 10 tantuko errenta, hautsi eginda neurketa. Bai, hautsi inja eta holan jutoko itxuri duke, Ez badu azkar sakea hartu eta zerbait egiten Uriartek. Aitaren batean amaitu behar zaigu lehen partida hau. 16-6, 19 minutu, jaialdia partida hau hasi denetik. Hori da, motor hondiko kotxe askun, edo txikitza askun, karrera. Hori da. Sakea motza, eta ezin jaso Uriartek. Orain arte onduen egin duena, Ezkerrez zerrestatzea izan da, baina dagoeneko hortan ere kale egiten hasi da. Bai, sake bi itxitu, bestenik esku ondo dekon ala bilurtuta. Sakau ondo itxutza, velozia ez topen da pelotia. Ikututa etortzen da, eta ez da erreza hori kontrolatzea. 17-6, Inauldizeaga aurretik, Astigartarra. Hor da, beste sake bat egiteko gertu, eskuinez errestuan ondo, hankapetik horre bote aldrabe samarra egin dio eta eskuinez sartu da, baina hankapetik jo behar izan dugu hori eskurdiari eta sarri ikusi dugu profesionaletan eta Lizeaga ere ahal egin du da, baina ezin eraman 7 eta 7. Bueno, peloti libre un jau, pero hijo bari, gero guenekin izan. Nahiko egin du. Nahiko egin jau peloteatik libretik. Etzen errezak gainera etorri zaio eta hor bota aldrebez egin dio eta erreakzionatu egin du azkar eta ondo, baina ez da nahikoa izan. Utsi ikusten dugu errepikamena, hankapetik nola jo duen. Pilota eta buena egitetik ez da aparte bon, Ezkerrez, Lizeaga, bikain errestoan, bikain, lauan jarri du errestoa. Zelako errestasunaz. Bai, Ezkerrez orain luze jokatu du, aire sartu da, Ezkerrez Uriarte oso behartuta ja konfiantza gutxirekin. 18-7 bere alegina, beko koltsoira. Bai, ja, burumakor ikusten dugu Adrian Uriarte. Nahi eta ezin. Ezin. Eta eroso bestalde, gaur partida ona jokatzen ari den, Inauldizeaga, hor da beste sake bat egiteko gertu, Zabalera naita. Txapara. Bai, marra jodu hor. Eta horren bestez, 8. tantoa, ondo botatako izan da, baina txapa jodu. Eta kontrakantxako txapa joduenez, tantoa gorri, 8 eta 18. Bueno, hausi izan daiteke, Uriarteren azken aukera partidan sartzeko. Hor da Adrian Uriarte.
Sakia, eskerrez, sartuko da Lizeaga, aurrera egin du Uriarte, txokoan utzi du, ikerri egin dio Lizeagak, gero Pipare eta Bolea zindarrean, gaur ez da asmatzen ari Bolearekin, berriz ere txapapera, bere buruarekin azerre, 19 eta 8. Bai, jokero hona dugu, eta bota bondo indio, baina ez da heldu frontixen txapagan eta. Bueno, beste tanto bat urdin, beste tanto bat Einaut Lizeagaren zat. Hor da, Estigartarra. Eskarparetaren bila aurrera egin du Uriarte, ondo moldatu da restoan, 3:30 Zabalera Lizeagak, Zabaletik Zabalera deja da ingura zuen hor Uriartek, arrisku handia egartuz, baina txapapera. Egin behin jau, heldu ez, txapagana. Hori da, asmoa Baiona, baina gero ondo ejekutatu behar eta horre egin du kale, eta oso behartuta ikusten zaio, eta kale edo bale ari da. Bai, desengainut ikusten da, desengainut. 28 ari da irabazten Einaut Lizeaga. 22ko kartoiak ertu dauka, eskarrez ondo Uriarte arrestoan. Lizeaga nahi duen egiteko aukera eskargantxa. Barruan da eta ezin jaso horre Uriartek. Beste eskargantxo on bat, 21 eta 8. Lizeaga zaki imunitutza, eta erun da, eskerrei sartute, eskerrei imunitutza. Abiaduri eta Zabaleko hori marrin ondo boti, eta ara junin bida. Bueno, bazken sakea Einaut Lizeagak txalo artean, hor da. Erdi-erdiko sakea restoan Uriarte bildu egin du, eta gero aurrera egin du, baina ez da ondo jarri horre pilotak ere eskerparetetik zerbait arraro egin du. Ni pen, defetu, eskundan lapur bat eskerparetin da pelotik martxe, eta txorizen martxetan modu martxetza pelotik bestaldera. Barruruntz egin du, eta gero irrizte egin du, eta azkenerako zertxo ere ez. 9 eta 21 tantoak horri, Uriarte egin du tantoa. Bizirik momentuz Lezamako pilotaria. Hor da Adrian Uriarte, eskuinez. Eskerrez sartuko da restoan Lizeaga, resto hona hau ere. Eskerrez entregatu Uriartek, luz eskerrez Lizeagak, eta ezin, 3:30 eskerrez bildu Uriartek, 24 minutuko leian, Enrique 22 eta 9 hartu du mendean Einaut Lizeagak, Adrian Uriartek, zuk espero baino gerrezago, ez? Ba, nik espero dizin dut, nipen Uriarte handik esperantzak ez jokio, baina, klar, eta da diferentzizi peloten abiaduran behar, asko da. Da, holako diferentzizi eta esko abiaduran ezin dontzin partidu. Bueno, zer esaten digun partidako protagonista nagusiak, orain hartzen ari da, eta une batetik bestera izango dugu gurean, bi hitz egiteko, bien bitartean, bigarren partidoaren inguruan galdetuko dizut Enrique, bigarren partidua jokatuko dute, Leirenak eta Altuzarrak Errioxarrek etxan izen eta Balerdiren kontra, ze espero duzu? Ba, ni pentsetot, zera, Riojanuek ez ditxo ez aspalditzen ikusi, baina Riojanuek ondo da bizela ez oste eta pareja enbizekin da. Bestaldetik etxaniz de Balerdi, bueno, horrepe etxaniz bastante ondo da bila Balerdi bai, jenipen, tantu da apur bat burrukatu ikusiko, partidu burrukatu ikusiko. Bueno, hementxe daukagu, lehen partiako protagonista nagusia Einaut Lizeaga, zorionak eta gabon. Bai, berdin. Bueno, 22 eta 9, gaur partida serioa, ona jokatuta, aitzakiarik gabeko garaipena. Bai, ez. Nibel hautan da holako partidekin da serio ez bazu jokatzen da asko fallatu eta iteazu, setxun partida jute zaizkizu eta hoxe saiatu naiz gaurkoan. Dena indarra horrekin, bakaten guzti horrekin behintzat aurrera ateratzen partidura eta hoxe. Eta guztua, nik pentsatu nun bezala, nahi nun bezala guztua batean eta guztua. Bai, abiadura hundia eman diozu pilotari, lehen pilotak adaratik dominatu duzu, sakean ere asmatu duzu eta gero aukerak izan dituzu eta denak baliatu. Bai, sake bat hor txapa egin dut, baina abestiare batzuk hor aguego taukitu denak
ez dut horremeste gurutzatu, baina bueno, hoik apartu dut da guztua, eta partio txukun bat serioa, eta hoxe bain aurrea. Bai, dominatzen denean, errezago ikusten dela dena, ez? Bai. Zudakazunean poderio dominatzen aizala ikustezunean, hoxe dena erresagoa da. Pelotak erresagoa eta rematatzia eta dena erresua. Zer eskatzen diozu, txapelketa honi, ze helbururekin etorri zara? Bueno, helburu bat dana gauna irabazti izango da, zapelago trofeua bintza, da bintza finala jatu eta hoxe, finala jokatu, bintza, da ber. Eta irabazi hori irabazi eta galtzea, etxea, baina bueno, guztua. Zorionak eta segilanean. Hala, eskerrik asko. Bueno, hauetxek Inaute Lizagaren esanak, gustora egindako lanarekin, benetan partida borobila jokatu duelako, eta orain ikusten dituzue, bigarren partidako pilotariak beroketariketak egiten esan dugu, Errioxarrak batetik, Lerena eta Altuzarra, eta bestetik Gipuzkoarrak, Ander Etxaniz eta Manex Balerdi, eta lau pilotari, lau gazte hauek beroketariketak egiten dituzten bitartean, guk astero legez erreportaia eskaini behar dizuegu, atzera egin behar dugu denporan, eta kasu honetan 7 urte egin behar dugu atzera, Julen Egigurenek eta Karrejalek jokatu zuten finalaren berri emateko. Gozatu erreportaje honekin. Agurterdi, Zaldibarko Olazar pilotalekutik urtero itzordua bertako torneoko finalekin izaten duzue gaurko eginez eta orain daukagun ordu honetan. Aurten 31. edizioa jokatzen aritu dira eta gaur ibiliko dute aurtengoa. Lehendabizi Lauterdiko txapelketaren barruan, Bizkaitar bat eta Gipuzkoar bat ikusiko ditugu eta ondoren binaka beste neurketa bat. Aurreneko honetan, Gaizka Karregal eta Julen Egiguren 1-2. Aurkariaren hutsak eman dio lehendabiziko tantoa Gaizkari, badoa bigarrenaren bila sakearen bitartez. Hortxe du aire sartzeko aukera ona, txokoan ederki utzitakoa, eraman ala ere Egigurenek, oraingoa ere bai, dejada egindu gainera Zabalean oso ona. Oso ona, eta Karregala eta ondo jokatu dugu, Egigurenek heldu pelota zailek eruen, da bertan dejadi eta oso tanto nahi, ondo ametut. Karregalek ikusi du, asko zehaztu beharko dituela erremateak, tantoa egin izateko, defentsa ikaragarria erakutsi baitu, lehendabizi txokoan eta gero Zabalean. Bukaera, aparta, Julen Egigurek laugarren tantoari eman diona. Julen Egiguren indar gutxiagorekin atera du aurrekoa baino, arazorik ez erantzuteko Karregalek hortxe du aukera. Ez mina hundirik egin lehendabizikoan, ezkerrez jarri da orain, Julenen ezkerra idea, eskubiz txokoan, Zabalean geldituko zaio, bipareta eraman, gaiztotu ere bai, baina iritsi da eta bera bukatu du txokoan, bikaina. Oso eta tanto bikaina egin duen da. Egiguren veterano bat modun jokatzen ari, horroma bizia Zabalien gaintzuek frontoien metru kondo aprobetxatu. Pilota zaila eraman du Zabaletik, hor efektu azkarra hartu baitu pilotak. Eta beste dozini, tanto egiteko modukoa izan da txokora igorritako pilota hori. Oso bihurritu atzi joan. Baina iritsi egin da Julen. Eta bertan utzi. Zulun, Karregalen tantu bizizenken hori, Julen oso ondo defensan du. Julenek beste baten bila abiatu da. Sake ona oso gaiztoa, eraman. Ondo, sake gaiztu altzo du. Txaparen gaina moztutakoa hori ere bai. Hirugarrena txokoan utzi. Hirugarrena ere eraman. Hori ez. Defensa lan oso ona egin du orain Karregale, baina era guztietako erremate eta jokaldiak egiten ari da Azpeitiarra. Pelota inatzetik egin beste korrika egin jezilik partidik igaz. Garen para guztizien nabil korrika atzetik. Hori txokoan utzitakoa oso erremate ona izan da. Denetarik egiten ari da Julen Egiguren. Eta Karregal nik esan nuke errestoan da bilela ondo.
Bai, horrezten ondo, defensan ez da beltzatu, bai. Gero hortik aurrera horreurrin joku nazten dienien, denbora guztizen pelotin atzetik genien da. 4:17. Ezker horma asko jodu pilota horrek eta erdira atera zaio, bolea, erasokorrekin nahi dio. Karregalek zerbait gehiago lortzen duen, ez da txarra izan ezkarra idea, baina eraman egin du. Julenek lehen da bizi, hortxe du bigarrena, oso ondo. Ondo. A ber, apur bat animetan da, bigarren tantu egin dut. Apur bat animetan da, genti beskertu ditu lago tantu ditu. Genti barrez beti atzetik duinen aldoten da, partidu ikusi izaten dut, beti makalagun alde. Ondo, Oso ondo. Erasokorrago atera ote den iruditu zait. Julen Egiguren. Karregalek ezin, sakez egindako bigarren tantoa. Bakarra falta zaio orain, Azpeitiarrari. Oreka gutxi, oso gutxi izan duen neurketa izan da lauterdiko final hau. Azken sakea atera baino lehen, txaloak ikusleek Julen Egigureni. Ona sakea. Bolea sartuko da Gipuzkoarra. Botera orain kantxaren erdian. Ederki moztutakoa, ondo bukatu du, ondo jokatutakoa partida. 22 pase gurra erakutsi duen Mutilonek. Bai, tantu eituenak ondo amaikute, tantu bida moduen amaikute. Erregaluk itxien du. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Kasu honetan, gauon, zaten genuen moduan, berriz ere, eta esandakoa, bigarren partida astera doa, lau pilotariak dagoeneko berotuta, epailearen agindua ere jaso dute paseilloa egiteko, eta une batetik bestera ikusiko ditugu leian, Gerriko Gorriz, Errioxarrak, Naiarakoa bat, Oskar Lerena aurrelaria, Ezkaraikoa bestea, Javier Altuzarra atzelaria, eta Gerriko Urdinez, Ander Etxaniz Bergarakoa, eta Manes Balerdi Antzolako gaztea, honek alduntzinen leku hartuko du gaurkoan. Enrique, ikusi dugu, Javier Altuzarra, Ezkaraikoa, Ezkarain ere ondo egiten dutelan. Ze pilotari profesional asko atera dituzte, afizionatuetan badira, badago afizioa bintzen. Bai, Ezkarain oinain beste lehen saso baten asko horrek, Bitor da horkoar jaundi bat, honepe bait gehiago badauz. Bueno, hortxe, Leone Castillo Gorri, beraz lehen sake Errioxarren aldekoa izango da, eskarmentu aldetik, argi dago Errioxarrek abantaia dutela, esperientzia gehiago dute. Errioxarrak beteranu di eta burruka gehiago pasut, da urte gehiago afezina dut. Etxaniz, badaluz partidu batzuk, inoko barritxua, da Balerdi iguela. Bueno, barritxu. Balerdirentzat gaur ardura handiko partida, kompromiso handikoa, ez? Ero pozik jokatzeko, hor mailan jokatzea ez dugu. Aukera bada, ez da? Aukera larri egiten da. Ia ba, aprotxatzen duen, eta ikuskizune har bat ikusten dugun. Hortxe, bi pilotari Errioxarrak, elkarrekin berbetan, azken aginduak eman elkarri, azken animoak eman, eta lehian jarraitzeko gertu, eta bai katedrak dio joera gorrien alde. Euneko 75 gorri, euneko 55 urdin, horkoan kinelan. Bai, hori bastante... Segurura jo dute, segurura, eskarmentoaren aldeko apustu egin dute. Bueno, neurketa astera doa, gero ikusi egin beharko du, beti ez du katedrak asmatzen, Ez lehen gaztin bezaman. Hori da, hor da, sake egiteko gertu, Oskar Lerena. Bai hartu eta badoa, sake egiteko gertu. Aire sartuko da Etxaniz. Lerena eskuinez, pilota atzeratuz. Alduntzin ezkerrez, azpitik, ondo moldatu da Antzolako gaztea. Hor da orain, ez da ondo jarri, kasu honetan Altuzarra, eta bere ezkerka da zuzenean beko koltsoira, oparitxoa utzeta bat eta utz urdinak horretik. Ez beste duki pelotik, eta gana ez da jarri pelotik, gana zuzen, alde menka erostek jazapaz ezagon. Hotz moduan ez da, hori ere gertatzen da. Lehen sakea, urdin. Ander Etxaniz, sakea egiteko gertu. Horre ikusten nahi nahiz, da familia guztiarek etorri da, aita etorri da, ama etorri da, Aitxitxa etorri da, anaia etorri da, danak etorri dira Bergaratik. Hor da, pilota Alduntzinek atzera, pilotakada ona, bederatzitik, Altuzarrak eraman. Alduntzinez, Balerdi barkatu. Eskuinez, Balerdik, beste pilotakada bat atzera, dominatzaile, bizkarra erakutzi, Errioxarrari momentuz, eskerrez Etxaniz, Zabaletik bildu. Egindu Lerenak, irute erdian, Zabalera bikain kontrazoan Etxaniz nola engainatu duen, txokorako bidea hartu du Lerenak eta nahita Zabalera Ander Etxanizek, 2 eta huts, hortxe ikusten dugu behar mailan Jokin, 2 eta huts, urdinak aurretik. Sufritzen, hori da. Akostumbratu duteko aukeri badeko, semia da. Egon doino ingo jugadia, zulorutze doi moruen Lerena ososun junda zuloruz de Zabalera. Asko arrizgo barik eta ondo. Kontrapauzuan harrapatu du eta tanto polita egin du Etxanitze. Hortxe da eskuinez, pilota atzeratu sakean, aire sartuko da Lerena. Zer egiten duen, pilota atzera botatzeko aukera Balerdi, baina ezker paretean gora. Pilotak da ona zen, baina iaz egin dio. Zuzen etorri balduzen ona, baina ezkerreko hormara bota dut, handik gutxik ezkerreko hormara bota ezkero, falta. Bueno, lehen tantoa Errioxarrentzat. Bueno, lehen tanto hauetan Balerdiri bizi ateratzen zaio pilota eskutik. Bai, tatzak pilota eskutik. Hor da ba, sake egiteko gertu, Oskar Lerena. Pein Errioxatik etorri eskero, lanerako etorriko ziren. Bai, zoz erretxeko goguaz.
Eta airez errestoan Etxaniz, gero mostera joan da indarrean, Lerena, baina bere alegina, beko koltsoira oparitxoa, 3-1. Jarri bez, hankagetezen jarri da pelotiana, gero pelotia apur bat etxako torri bera, pedente zindan lekure eta... Hortxe errepikapena, Ander Etxaniz eskerrez hartu da, nahi zuen egiteko aukera, bit erdian, mostera joan da txokoan indarrean, baina zuk aipatu duzu, hankak ere ondo kokatuta ez, ondo jarrita ez. Eta gero pelotik apur bat zabale duzu izan nien, bera, beko goltsoira. 3-1, Gipuzkoarra gaurretik. Ander Etxaniz, errestoan Altuzarra. Botera jarriko da Etxaniz, bipareta efektuarekin, Lerenak igerri egin dio eta mostu egin du, gaizto jarri dio Etxanizin, nahiko egin du, txokoan. Horrelakoetan gertatzen dena eramatearekin nahikoa lan eta eramatearekin bakarrik ez, baizik eta txokoan horrek gaizto jarri eta 4-1. Dejari ino eta beste bize gatu. Ez da bauki bat beste buru askotoko goik. Hotzekin diote neurketari Herrixarrek, Bai, urdinak kiputzek asko gogotzua dauz. Besti favorito, baina... Hemen hanka batekin ez da sekula irabazten, Ez. Hor da Etxaniz, zakean, eskuinez hartuko da Altuzarra. Pilotaren bila Etxaniz, esker gantxoa, Zabalera bildu Lerenak eta atzeratu. Balerdi, bost erditik. Zazpitik. Ondo Altuzarra. Sotamanos pilota atzeratu Etxaniz. Zazpitik Altuzarra eskuinez. Hor da Balerdi. Pilota da ona, eskerrez hartu beharko da Altuzarra. Zazpitik, sartu egin zaio. Barruan da ala ere, gainean da. Eskerrez pilota atzeratu Etxaniz boleaz Altuzarra. Etxaniz pasatzen utzi du Balerdi. Eskuinez pilota atzeratu, momentuz dominatzaile. Eskuinez Altuzarra, pilotaren bila doa Etxaniz, baina kendu egin dio, eskerrez. Balerdi ondo, zazpitik orain Altuzarra, orain arteko tanturik luzena, gogorrena, eskerrez. Ez du behar den moduan gozatu Etxanizek, orain Balerdirentzat aukera eskatu egin dio, entzun egin dugu, eta ondo atzelari Gipuzkoarra antzolakoa. Pilotaren bila Etxaniz, eskerrez! Kanpora, asmoa bai ona, baina... Lartxo harriz kontrakantxara, bai, ies egin dio hor. Gehiagilu gurutzatu du, eta bigarren tantoa... Pena izin da kanpo urtetia, ahundan dirizin... Ondo botatako izan da. Oso ondo botaikatako. Ondo gurutzatu du, baina... Kanpora, 2-4. Lerenak eta Altuzarrak egin duten bigarren tantoa izan da. Momentuz, urdinek gogotzua ikusten. Joaz pelotan, partidu ez lik esan gorrizen favoritu dinik, partidu ikusten. Orain arte ikusitakoaren arabera, ez, baina ikusi egin beharko da, orain dikera asko geratzen data. Hor da ba, sakera Lerena. Eskerrez hartuko da, Balerdi, ondo errestoan. Lerena botera jarriko da, bien tartera. Eskerrez Balerdi. Orain Lerena pilotaren bila, txokoan, arra! Nola joan den pilotaren bila Oskar Lerena eta eskerre gantxoz txokoan goxo utzi du. Zabalera joana zen Etxaniz, ez dio denborarik eman Balerdiri, bikain Lerena 3-4. Bai, egin duen Lerenak ondo. Txokoan hilda utzi du, bikain. Bikain jokatu du Errioxarrak. Naiarako gazteak. Bueno, gaztea, dagoeneko 24 urte ditu. Gaztea da, baina... Oin afezine dutxeteko egin gaztiez. Hor da Lerena, sakea egiteko gertu. Eskerrez, ezin eraman, sakea zen bebetik egindakoa eta hor belauniko jarri da. Sakea zen eta tanto, launa, lehen berdinketa. Saki gona izen da, Bai. Horre, alde egin du da, Balerdi, Manex. Baina zaila zen eta belauniko jarri da. Eskerrez biltzeko, baina ez da posible izan. Lehen berdinketa horren bestez. Hor da, Lerena, sakea egiteko gertu. Aitaren batean berdindu dute, hori egia da. 4-1 aurreratu da bikote urdina, launa une honetan. Naiarako aurrelaria, Najerako aurrelaria, sakea egiteko gertu. Aire Sotamanos hartuko da, kasu honetan Etxaniz, eskerrez. Altuzarra, ondorain Balerdi, pilotaren bila doa Lerena, ez du behar den moduan gurutzatu, zain zegoen Etxaniz pilota atzeratzeko, eskerrez Altuzarra.
Etxanizek pasatzen utzi du, Balderdirentzat aukera ona, bostetik pilota atzeratu. Eskuinez ondo, sortzitik. Altuzarra pilotaren bila Etxaniz, esker gantxoa. Zabaletik bildu Lerenak eta kendu atzeratu. Seian Balerdi, eskerrez, ondo altuera eman pilotari eta seian jarri du Altuzarra. Eskuinez esker paretaren bila. Seit erdian, eskapada, entzeuken osondirik, entzeuken ezer horre, pilota horrek eta... Gero laburtxo begatu dako, eta ikera izen da bapur bat, eta... Eta beko goltsoira, Manes Balerdiren alegina. Lehen aldiz aurretik, markagailuan Errioxarrek. Bai. Orain arte ikusitakoaren arabera ze trazarten diozu neurketari, Enrique? Oin bardintzen hasi. Bueno, ikusiko dugu, 4-8 partziala, gorri. Nik Balerditzen dago ikustuta partidu. Balerdik aguntetan badau, ioa zilekia. Hainbeste favoritu estia, baina, Eutzi egin behar. eutzin behar. Hor da Lerena, sake egiteko gertu, egin du luze, eskerrez Balerdi, ondo, Lerenak pasatzen utzi du, Altuzarra, bostetik, pilota atzeratu, altuera emanez, barruan da, sortzitik, eskerra egin, ondo Balerdi, kendu gainera, bostera, pilota, Altuzarra orain, luze jokatuz, Balerdi eskuinez, aire sartuko da Lerena, estu behar den moduan gozatu, lautik botera Etxaniz, honek ere oparia. Bai, Ez da izerre ingura zuen txokoan, jokatu edo zer, edo kauza bat baino gehiago pentsatu duen kontua da. Ikusten dugu errepikapena, horre entregatu egin du Lerenak, eta aukerakoa zuen erasora pasatzeko Etxanizek, eskerrez. Buru negutxula gauzabi, jabata ez da galain. Sarri gertatzen da pilotan hori. Bai. Bueno, oparitxoa, 6-4. Errioxarrak aurretik. 5-8 partziala lortu dute. Gauza ondirik egin gabe, Bai, gizun durik egin behar. Hor da Lerena. Bai, hartu eta badoa, sake egitera. Zabalera naita, barruan da, gaizto garri du. Txapara. Bai, sake gaiztoa izan da. Nahiko egin du Balerdik, baina azkenean txapara 7-4. Bai, ondo bat utza, baina ez da ondo azartak. Ostantzen erutuko mugunuki dago, Bai. Saso izan jau da. Eta sakea zen, horre... Bai, erreza ondo, justu boti egin ja. Ondo botatako izan da. Bueno, 7-4. Errioxarrak aurretik Lerena eta Altuzarra. Hor da. Oskar Lerena. Sake egiteko gertu. Esker paretean, ondo, aterazaio pilota eta nahiko egin du Balerdik, pilota ateratu, sake hona dauka Lerenak, bizi-bizia eta gainera leku ezberdinak aldatuz joaten da eta aurkarientzat buruko mina beti. Hor da Balerdi, ez du behar moduan gozatu eskuin sotamanos Lerenak, airez Etxaniz, Zabalera, Lerenak emoztu, Etxanizek eskerrez, txokoan luze, Zabalean deja da, Lerenak bere burua lurrera botata iritsi eginda Balerdi, pilota atzeratu egin du Lerenak, bolea sartu beharko da Etxaniz, ez zineraman 8-4. Norabidea proba galdu egin dute urdinek. Bai, norabidea galdu egin dute. Datzien be, Altuzarra mejoro egin eta Balerdi apurua bajatu. Eta etenaldia urdinek, azken tantoaren ostean bere alaukira Etxaniz, bere atzetik, bere bikotea eta bikote gorria ere bai, eta uste dut ondo eskatutako etenaldia dela, Bai, gorrizek urdinek ez da bizea, euren nivela emoten. Momentu txarrean. Urdinak une honetan, hortxe ikusten dugu Ander Etxaniz, bere bikotearekin berbetan, 8-4, Enrique. Bai. 7-8 partziala. Laute bat egon da. Bai. Eta ez da nekatuta daudelako urdinak, baina horre etenaldi bat behar zuten. Beste arnaz apur bat, burua freskatu behar da orain. Burua freskatu. Apur batean enredatu egin dira eta. Karekin berbetan horre Etxaniz eta Balerdi. Eta badatoz, 4 protagonistak berriz ere kantxa. Hortxe ikusten dugu Lerena.
hasieri apur bat otzan jabe Riojan du behoina. Sartu dira. Sartu dira, jokuen ondo, Altzuzarra oina ondo ikusten da. Da, lehen abe gogoaz. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu, Oskar Lerena, 8-4 aurretik Errioxarrak, Naiarako eta Ezkaraiko gazteak. Horra Lerena, kontzentratuta, aurkarian on dagoen begiratu, eta sake egin du, orain altura emanez, Eskerrez Balerdi. Lerena entzat aukera, Esker gantzua darra, igerri eta iritsi eginda. Etxaniz boleaz, Lerenak ezin, eraman Balerdik, ondo jokatutako tantoa, Lerenak sakea, ona Balerdik, eraman Esker gantzua. Etxaniz behartzeko lehenengo, eta ondoren boleaz txokoan tantoa, 9-4. Ingerren buruz, Zabalera bai Eskerrez, deskumia zulora be, deko inger guztitzen munda. Ondo azarta. Txokoan zuen zuloa, eta zulo horren bila joan da Lerena, eta baita asmatu ere. Ale egin du da Balerdi, baina ez da nahikoa izan. 9-4. Lerena beste sake bat egiteko gertu, 8 eta urtzeko partziala. Bueno, partziala handia da, takada handia da. Bai. Lerena altuera eman dio, asko aldatzen du sakea, eta orain ezin errestoan, Balerdik Eskerrez. 10-4, etengabe ari da sakea aldatzen, lehenengo motz, gero Zabalera, gero altuera emanez atzera, eta mina handia egiten saketik. Oin barrez, behatzi txerdi, behatzi irulaenien bastartu injako. Bai, sakean asmatzen ari da. Hormatik urten dagoeneko bastante bera jeuzitxe pelotia. Eta urdinak partidatik atera eta erabat. 9-4 partziala jaso dute, eta momentu kritikoan. Hor da Lerena. Eskuinez, orain Balerdiren bila etengabe, Eskerrez Balerdik orain jaso bai. Lerenak pasatzen utzi du, Altuzarra, lauterditik. Emoten Altuzarra. Bai, orain bai, 9-4 Balerdik. Ja, Lehenak zer egiten duen, Esker gantzua ez du gurutzatu, botera jarriko da Etxaniz. Eskuin Sotamanoz orain Lerena, azpian Balerdi, eskuinez. Lerena aire sartuko da Esker gantzua, markatu egin du, eta nola gurutzatu duen, ez da indar handiarekin egindako jokaldi izan, baina bikain gurutzatu, ondo markatu du, eta 11-4. Da, ikuadro ingurutik pentot joda bela, ez da izan hain ahoko zulun hartuta da. Ez, eta... Beitu, irukuadro paseo nizien gauen. Bai, markatu egin du ondo. Markau ondo eta Zabalera zela mustu da. Bai, behitu ondiko tantoa. Gogotzu da Lerena, gogotzu da. Hasien arotz xamar ikusi du, baina gerora berotu du motorra eta 10 eko partzela. 11-4 marka joan. Lan erditan dagoeneko Errioxarrak. Hor da Lerena. Eskuinez, azken sakeak oso loratuak ari dira izaten Balerdiren bila. Eskerrez Balerdi, pasatzen utzi du Lerenak, lauterditik, Altuzarra. Eskerrez Balerdi, oso behartuta, nahi duen egiteko gora Lerenak hortxe, bitardian, Eskerrez pilota atzeratu. Nahikoa egin du Balerdik hor. Eskuinez pilota atzeratu du orain Lerenak, Eskerrez Balerdi, sartu egin zaio, jaso. Nahi duen egiteko aukera Altuzarrak, ez du behar den moduan gozatu. Alare ikututa pilotaz, azpitik, ondutzi dio Balerdik. Eskerrez sartuko gote da Lerena, ez. Lanak Altuzarraren zat. Eskerrez Balerdi. Espaldian Etxaniz jokoan sartu ezinik. Balerdi, motz geratu zaio. Baina jaso du, Eskerrez Lerena. Zabaletik Etxaniz pilota atzeratu. Goleaz Lerena, Eskerrez Etxaniz. Zabalera Lerenak, Etxaniz bila, Etxaniz pilota atzeratu, Altuzarra bolea sartuko da. Ezin gozatu, ia pilota ikutu ere ez du egin. 10-4 partzelaren ostean, tanto urdin. Nahi ez da usartu, aukera hon, aukera Altuzarra, bai ez da usartu peloti eskuen. Bai, emateko modukoa zuen hor. Bai, emateko modukoa, bai, eskura aile urduko esku paseo bitxako. Sartu ez da egin pelotaik eskuen. Ez. Eta horrelakoetan, bakizu, orain argiari bota dio kulpa Altuzarrak. Hori ere gertatzen da. Bueno,
Eso traba apur bat egingo zion, baina horre erasora pasatzeko aukera hona zuen. Pilota aldaketa urdinek. Argi iranen dako dago. Hori da, eta iguala da, ez da? Bai. Bueno. 5-11, oraindik partidan sartzeko aukera badute urdinek, baina... Bai. Lehenengotan hasi morun fin-finik emabe, baina tantu prontamente galditu eta batxitxuek dira. Amara porra rekuperetan dinatzera. Bueno, hortxe da, sakia egiteko gertu Ander Etxaniz. Bergarako semea, Eskuinez. Luze jokatu du, eratzetik, barruan, gainean Altuzarraen errestoa, gero txokoan luze jokatzen ahal egin du Etxaniz, ondo Lerena defentsan, Balerdi, gaizto jarri dio, bosterrean ondo Altuzarra, eskerrez, Balerdi ere eskerrez, bostetik, protatzeratu duran, Altuzarra zazpitik, ondo osatu du, Balerdi zeita erdian, honen pilotak adere, ona, bizia. Ondo. Bai, eta baztertu gainera, eskerrez Altuzarrak eraman, botera jarriko da Etxaniz, laute erdian. Altuzarra eskerrez, zeian zain. Etxanizek aurrera egin du, pasatzen utzi du Balerdi, Eskuinez. Oin ikutute Balerdi, mototatza. Bizi jotzen du pilota Eskuinez. Hor da Balerdi, bostetik. Bizkara erakutzi zaurkariari, Sarrak eutzi. Eskerrez Balerdi, atzelaien arteko lehia orain. Zazpian Altuzarra, zeitik Balerdi, zeita erdian Altuzarra, Zabaletik Etxaniz orain moztu, baina erdikoa Lerenak pilota atzeratu eta Balerdi behartu, 8an ondo Balerdi, kendu gainera, bostetik moztu bientartera Altuzarrak eskerrez Etxanizek atzeratu, Altuzarra eskerpaetan sartu egin zaio, eskerrez jaso. Pasatzen utzi du Etxanizek, Eskuinez, Balerdi, apur bat Jokoskan parrapatu du, baina ondo moldatu da Etxaniz orain mai pilotaren bila txokoan. Ondo, jokalde ondo, botatakoa, izan da pilotaren bila, bikain joan da Ander Etxaniz eta txokoan utzi du airez, iritsi da Lerena, baina ezin jaso, 6-11. Bai, lehenengo pozu, Lerena pesabale dutzen jau, normala da murun, da gero zuluen ondo itxitza eta tanto, ondo itxitza, oingo tanto politxo jogatu dugu. Bai, dominatu egin dute tanto eta gero amaitu. 6-11. Eukidatu hori sortzi tantu zegi zenitzezen nien batxe bat, baina atzera politxo ikusten dira. Hor da Ander Etxaniz. Zak egin du aire sartu galena, Sotamanoz bikain, azerrestoa, zazpian. Zazpitik bikain, Balerdi ere, eskerrez. Altuzarra botera Etxaniz, pilota atzeratuz, eskerrez Altuzarra, bikain. Balerdi, emateko aukera, eta baita eman ere, bizi, ikututa. 8tik Altuzarra, pilotaren bila Etxaniz. Ez du gurutzatu, zain zegoen kontrasorako, Lerena, eskerrez Etxanizek eraman, bipareta orain boleaz Lerena, gero deja da Zabalean Etxanizek, bikaina. 7-11. 7-11, egin ondo etxe dugu, atzera zik urdine pelota. Bertanto batzuk ditu, animetan nahi, partidun sartute duz atzera. Kusi errepikabena, Zabalean nola egin duen deja da. Deja ditza. Ander Etxanizek, bikain neurtutako izan da txapa gainean, susten harrapatu du Lerena, bere burua lurrera botatu, baina ez da nahiko izan. 7-11. Ikusten da, Lerena anjerren purun da bil, Etxaniz mobidu eta tanto ditzen. Joko desberdina. Bi jokamolde desberdin, oso. Jokamolde desberdin. Etxaniz, Tusaken asmatu, Sotamanoz bikain Lerena, 7 hau ere. Eskuinez Balerdi, aire sartuko ote da Lerena, ez. Altuzarra Eskuinez. 8an, Balerdi, pilotaren bila doa, pasatzen utzi du Lerenak, 6tik Altuzarrak. Eskerrez, Balerdi ondo, Altuzarra dominatzera pasatzeko aukera, bostetik, bostu egin du, Etxaniz botera jarriko da. Altuzarra orain, 6tik. Eskerrez, Balerdi, ondo. Altuzarra, bostetik, apur bat motz geratu zaio. Baina ondo moldatu da, Eskerrez, barruan Balerdiren pilotaka da. Altuzarra.
Balerdi eskerrez berriz ere bosterditik, ondo. Zazpian, eskaraiko pilotaria. Eskuin Sotamanoz, Etxaniz. Airez, eskerrez, Lerena, bildu Etxanizek, Lerena, Sotamanoz, eskuinez. Zeitik Balerdi orain. Tantu horra, serio jokatzen lau pilotariak. Altuzarrak, Etxaniz jokoan sartzeko aukera, botera, pilota atzeratu, Altuzarra behartu guran, zazpitik eraman. Atzelariak, Etxanize pasatzen dut du, Balerdirentzat aukera, ez du behar den moduan gozatu. Eskuinez ondo altuera emanez, pilota atzeratu Altuzarrak, Balerdi, bostetik. Esker paretaren bila, ondo. Eskerrez Altuzarra, pilotaren bila doa Etxaniz, ez pasatzen dut du, Balerdi, bostetik. Altuzarra, zeiterditik. Etxaniz, zer egiten duen, botera jarri eta pilota atzeratu. Altuzarra behartu guran, eskerrez, eraman. Balerdi, lauan, emateko aukera, baita eman ere. Erreboteko zulora, ia, amargarren kuadrotik eraman bikain Altuzarra. Eskerrez pilota zabaleratu egin du botera Etxanizek, ondo Lerena, orain bolea sartu beharko da Etxaniz txokoan. Eskerrez hirugarren kuadroan pilota atzeratu Lerena, zabalera, zuloa zegoen zabalean. Baina hortik zaila zen, ia laugarren kuadrotik eskerrez aire sartu da Ander Etxaniz, arriskoak hartu ditu eta etzai ondoetara, atera 12 eta 7 Errioxarrak aurretik. Bai, da oingo tanto ondo jogatu, Balerdi oingo ondo bidea eta gero suerte txarra Etxanizek azkenien. Lau pilotariak ondo, tantu honetan. Bai, dan leurik ondo. Bueno, bostantoko errenta dute Errioxarrek, 12 eta 7 goratu. 2 eta 8 aurratu dela bikote urdina, Gipuzkoarra, gero 10 eta 8ko partziala Errioxarrek, 11 eta 4 jartzeko, bueno, launa egon da neurketa, eta gerora, bueno, neurketa parekatu egin da, baina marka joan bostantoko errenta, Enrique. Bai, marka joan bostantoko errenta. Bueno, hortxe, sakera, Lerena, aire sartuko da Sotamanoz, Ander Etxaniz, Lerenarentzat aukera pasatzen utzi du Altuzarra, bostetik pilota moztu, Balerdi atzetik aurrerako bidea egin eta eskuinez, ondo eskatu dio, zazpian, Altuzarra, eskuinez, Balerdi, 6an, pilota gara ona, zazpitik Altuzarra, Balerdi eskerrez jarri beharko da orain, 6tik, Altuzarra, Zeitik, Manes, Balerdi. Zeitik eraberean Altuzarra botera jarriko da Etxaniz. Lerena ere bai, laugarren kuadrotik pilota atzeratu guran, ez du behar den moduan gozatu. Baina zeira pilota, Balerdik, bildu, Altuzarra. Pilota gara bikaina, gerria bikain sartuz. 8an jarri du pilota. Eskuinez Balerdi pilotaren bila Lerena, esker gantxoa, kanpora esker gantxoa, ondo indako jokaldia zen, eta bizi atera zaio pilota eskutik, baina... Bai, aurrin. Kontra gantxara, 8 eta 12. Lehen Etxanize galdu da bena, oin bestiek. Arriz gauzik ezilik ez behin. Hori da. Ondo joan da pilotaren bila. Bai, pilotaren bila ondo ajunda, frontizin goitxu jodau, ez du txapara harri meute, zabale da balarri. Bueno, hortxe sake egiteko gertu, Ander Etxaniz, 8 eta 12. Oraindik partida dago hemen, Enrique. Hau ez dago erabakita. Etxaniz, erdi-erdiko sakea, eskuinez Altuzarra, ondo errestoan. Balerdi, ea zer egiten duen bostetik. Pilotaka da, gora. Pilotaka da, galanta, dominatzera pasatzeko aukera zuen, baina esker paretean gora, 13 eta 8 oparitxoa. Llega horre kontau, jendi lehen bebesta jodau, eta oin bai, tantu biolan gora pilota ona galtzia. Bai, ematera joaten da, eta jotzaileek hori dute. Normalean galdu ere apurba gehiago egiten dutela, ez? Bai, besti tantu apuntau. Hori da. 13 eta 8, Lerena eta Altuzarra irabazten, Aiarako eta Ezkaraiko gazteak Etxanizen eta Balerdiren kontra. Olazar txapelketa, 36. ekitaldia. Afizionatu mailako pilotaririk onenak ikusteko aukera. Hor da, eskerrez, Altuzarra, Balerdi, eskuinez, eskerpaetaren bila, eskerrez, Altuzarra, barruan, Balerdi, lautik, pilota atzeratuz. Eskerrera. Iez egindako Altuzarra, kanpora. Oparitxo orain, atzela Errioxarrak opari gutxi egin ditu orain arte. Hauxe iez egindakoa izan da, zabalera, 9 eta 13.
Bai, bueno, ja pelota atza lehenengotan da oin, atza pelota antzeku da biz. Hor erditzen eki da baju natxua urdinak. Bai, 4-1 joan dira aurretik, Bai. gero 11-4. Hortxo eki da batxien. 10-8 partziala, eta orain berriz ere parekatu egin da leia. Ander Etxani, zakera, ez da asmatzen ari zakearekin Etxaniz, Hor da Balerdi, Eskuinez, eskerrez, defentsan lehenena, Balerdi, moztu egin du, indarrean gainera, lehenena behartu, ondo moldatu dau. Balerdi, zeitik. Eskerrez Altuzarra, pilotaren bila, Etxaniz doa, pasatzen utzi du, Balerdi, motzeratu zaio, baina, azkenenako jaso, eta atzeratu, sortzitik. Altuzarra. Balerdi, zeitik. Zeitik Altuzarra, honi ere motz geratu zaio. Balerdi, pilota atzeratu. Eskerrez, Altuzarra pilotaren bila doa Etxaniz, ez. Balerdi sartu egin zaio eskerparetean, lehenak nahi duen egiteko aukera, bigarren kuadroan. Ez du bihurritu, pilota atzeratu Etxanizek, eta beste eskapada bat, aurreko tantoaren oso antzeko oraingoan ere. Oin betorri jako peloti apurua, eta etorriako nien bera. Bai, zabalera, 10-13, neurketa aldatu egin da berri du ere. Atza neurketa aldatu egin da. Eta orain etenaldia gorriek ikusi dute. Hortxe ikusten dugu azkenengo tantoa, ies egindakoa nabarmen gainera. Gure kamera ere zegoen seguru horre. Pilota gertutik pasa zaio, baina ondo babestuta dago eta... Babestuta dugu, ez da. Ez da ezer gertatzen. 10-13. Bueno, berriz ere partidan sartu dira. Enrique, urdinak. Lehenet. Bai, hortxe ikusten dugu, Jokin aginduak eman eta eman, Semeari eta Balerdiri. Leheneko etenaldian ez da jaitsi, bigarrenean jaitsi da. Hau ikusi da, nien atza apurua moko, biste, jun apurua. Bai, hortxe. Maixo nadoka, etxean Anderrek. Gero beste gauza da, maixo naukiarren norberak ere, egin beharrez, berezkoa eta abar, baina bai. Maixo esatik indana ginezkero. Bai. Esatea egitea baino berrezagoa da, ezta? No, esatea egitea asko izango ditzatik izonak. Bueno, aginduak jaso dituzte, 10-13, baina egia da, urdinak berriz ere neurketan sartu direla, eta... Eta ikusi egin behar, hemendik aurrera zer gertatzen den. 10-13, Ander Etxaniz, zakea egiteko gertu. Zakea luze... Barruan, haure gainean Altuzarrak nahiko egin du, luze txokoan Etxanizek eraman lehenak, Etxaniz, ez du bihurritu, Altuzarra zain eta pilota atzeratu, eta orain lanak Balerdik, eskerrez ezin, erori egin zaio hor laugarren kuadroan eskerrez, esker sotamanoz sartu da, eta bera, Etxanizek izan du aukera tanto amaitzeko, ez du amaitu. Ez da, kun ondo, da itxi dugu bestia apur bat loa harrapo du. Sotamanora, eta zebz. Etzen erreza hor eskerpaetetik atera da, eta bai. 14-10. Bueno, beste tanto bat gorri, berriz ere, euren pilotarekin jokatzen. Saskian gustoko aurkitu dutenarekin. Herrio Xarrak leherena. Sake orain aldatuta, eskerrez baina jaso, txokoan leherenak, eskerrez Etxaniz leherenak, pilota atzeratu horre zabalean zulua zuen, baina ez da usartu oraingoan. Ez da ondo eta baina atza Altuzarra gora. Bai. Altuzarra enrede baina. Bai, azkenengo gorrien azkenengo 3 opariak berak egin ditu. Seguru egon da, tarte luze batean. Pelota mundun ez da kontagizau. Bai, batena bestia ibe. Hori da. Bueno, 11-14. Etxaniz. Horda pilota luze gongoa. Barruan da. Erreboteko zulotik ondo, Altuzarra errestoan. Balerdi pilota atzeratuz. Eskerpaetaren bila, bizi ateratzen zebe pilota eskutik. Horda Balerdi, bostetik. Eskuinez azpitik Altuzarra. Berrizele Balerdi. Herrio Xarrari bizkarra erakutzi da estantu honetan. Altuzarra.
Etxaniz, ezkerrez, Otamenos pilota atzeratu, bolea, sartu da, Lerena, botera Etxaniz. Lerena, ezkerrez zabaleratu, behartu egin du Etxaniz. Lerenak orain atzera egin behar, ezkerrez ondo atzeratu du. Balerdi, motzeratu zaio, baina barruan. Lerenak atzeratu, Balerdi sortzitik nahikoa lan, eutzi, Lerena, ezker gantxoa, zabalean Etxaniz kontra zoan, deja da. Txokoan, luze jokatu du. Lerenak eta gero nola bipareta naita Balerdik txokoan zegoen Lerena eta ikusi egin duzuloa eta bipareta bota eta abiatu da Lerena baina ezin eskua sartu 12 eta 14. Txaloak Balerdirentzat. Hotela azterrein gurizen dago golpi bototza, baina ezin manejatu gorputza. Baina hor ondo Balerdi ikusi egin du txokoan zegoela Lerena eta horren bila joan da, Horren bila joan da. Eta asmatu, eta txaloak Manes Balerdirentzat, 12 eta 14. Jatza partidu sartute da zoin, jatza ezirik ezan hainbeste diferentzia da denik. Bueno, hor da, sakia egiteko gertu, Ander Etxaniz. Aurkarian non dagoen begiratu, Lerena non dagoen begiratu, eta sakia egin du, altuera emanez, aire sartuko da Lerena, airez ondo sartu gainera. Balerdi, pilota atzeratuz. Ezkerrez. Ondo Altuzarra. Manes Balerdi, moztu, bien tartera, intentzioarekin, bikain. Lerena ere ondo. Manes, partidan sartuta, Hor da, Balerdi, ezkerrez, pilota atzeratu. Eskuinez Altuzarra. Ezker gantxoa indarrean Etxanizek, ez du bihurritu. Balerdi orain, ezkerrez txokora, ezker paretean sartu egin zaio Altuzarrari, baina ondo moldatu da, bostetik. Balerdi, ezkerrez ondo Altuzarra. Zeitik Balerdi, eskuinez, pilotaren bila, Lerena baina pasatzen utzi du, eskatu egin dio atzelariak. Orain botela azterrean, nahiko egin du Etxanizek, Balerdi sartzeko eskatu baitio, ezkerrez, pilota atzeratuz Etxaniz. Zeitik Altuzarra, Etxaniz berriz ere botera, Altuzarra behartu uran. Eskuinez ondo orain altura emanez pilota esker paretean sartu du, zazpitik Balerdik eraman, txokoan usten alegin du da, airez, Lerena, aldrebez. Funde astu jagola jotia, esku bidin gatu injot. Bai, ikutu ere ez du egin pilota, eta bere buruarekin azerre, eta orain urduri Errioxarrak. Jatza partidu gesteko, arroko ere zondik ega, baina funde, golpi bota bez, gatu eskua. Zorre, bai, txokoan hilda usten alegin du dela uste dut. Bai, txokon nizten. Baina, ez du asmatu. Ez du asmatu. Eta orain atxena urdinek, nahiz eta takada polita egin duten, atxena hartu dute, pentsa, aurreratu dira urdinak. Etxaniz eta Balerdi, 2 eta huts. Gero 4 eta 1. Gero 10 txeko partzela gorri. 11 eta 4 Errioxarrak aurretik. 12 eta 7 ere bai. Baina gerturatzen apurka urdinak 13 eta 10 eta orain 13 eta 14. Tantu batera jarri dira. 10 eta utzeko partziala izan da bai. Hori inezpalebe, beste modu bat egon zin. Bai. Orain atxen hartzen, lau pilotariak. Zerrarik hori da pentsatzen. Batzuk aldutela sorpresa man, eta beste batzuk partida komplikatzen ari dela. Ikusten dugu, azken tantoak, ikusten ditu hor Etxanizek oparitu duena, hor lehen aipatu 10 txeko takada horretan aldrebez ibili da urdinak, ondo Errioxarrak, eta hori baliatu dute. 10 txeko partzela egiteko, baina gerora berriz ere neurketan sartu dira urdinak. Aukera aprobetxatzen ari da Balerdi, Erregalu getanak ditu, Batzuk lentxoa ez datzuk erregalu danak ditu. Bai. Erregalo bariko neurketarik ere ez dago. Gatxada. Hor da. Sakia egiteko gertu. Ander Etxaniz, ezkerrez, Altuzarra. Pilotaren bila Etxaniz pasatzen utzi du, bostetik pilotaka da, ona Balerdik. Bederatzetik Altuzarra pilotaren bila, Etxanizez, pasatzen utzi du, hor da Balerdi eskuinez. Atzeratu duena
Lerena izan da, Balerdi, eskerra sartuko da orain. Altuzarra, Balerdi, bostetik. Zortzi terditik. Ondo Altuzarra eskerra ez, Inander Etxaniz oraingoan. Hirugarren kuadroan hartu du eta bikain bihurritu du, bikain gurutzatu du, ezusten harrapatu du Lerena, 14, bigarren berdinketa launa lehena, 14 orain Harrike. Etxaniz ondo amaitu dugu, aurretik tantu duna Balerdi pein jo ingo, tantu den, pelotazuk edarrak eta gero, claro, eukeri ailegako nien Etxanizek errematut ondo. Bueno, esan du, ordua esan du Etxanizek. Sake Etxanizek, erdi-erdikoa. Altuzarra kondu utzi dio. Balerdi, aurreratu eta pilota atzeratu. Zazpitik, Altuzarrak, eskerrez ondo. Etxaniz txokoan utzi du, igarri egin dio Lerenak, pilota atzeratu egin du, eskuin sotaman osorain Balerdi, nahiko egin du. Altuzarra, pilota atzeratzeko aukerarekin, apur bat labur geratu zaio. Balerdi, zeitik. Altuzarrak zeitik. Balerdi orain. Bost erditik, apur bat sartu egin zaio, bostu egin du, eskerrez Lerena, Etxanizen aukera. Ez du gurutzatu, botera jarriko da Lerena, pilota atzeratu egin du. Balerdi eskerrez azpitik. Jaso Lerena botera, nahi duen egiteko aukera, lautik, pilota atzeratu, ez du arriskurik hartu gura. Azpitik, zabaletik, Balerdik eutzi, boleaz hartu da Lerena partidatik atera da, oraingoan ere aukera ona zuen, boleaz, txapapera, berriz ere aurretik urdinak. Aukera ona auki du boleaz sartzeko, bai ez dugu azarta pelotek, ez da bile ratxa txarrin sartu da Lerena. Bai, orain bost eta utxeko partziala urdin. Oine bost eta utxeko partziala urdin. 14 eta 10 aurretik joan dira Errioxarrak, 15 eta 14 galtzen. Bai, takada handietako partida da gaurkoa. Bai, jesilik esan hori partida danik, antzeko pelote dabilen lakun, bai ezerako takada gititun alde batera eta beste da. Bueno, hor da, Bergarako gaztea, sake egiteko gertu Etxaniz. Bai hartu, Lerena non dagoen begiratu eta sakea. Orain eskerparetaren bila, eskerrez hartu da Lerena, botera jarriko da Etxaniz, bipareta efektuarekin, pilotaren bila Lerena, bere burua lurra bota bai, baina ezin altxatu efektuarekin bipareta egiten denean, ormaibikoa egiten denean, badakizue bote egiten duenean pelotak sekulako abiadura hartzen du, iritsi da Lerena, baina ezin jaso 16 eta 14. Oin eukeri hartzen da Etxanizek mobidu egiten dugu Lerena. Asmatzen ari da orain gehiago, Oin asmatu, eta mobidu egiten dugu, eta Bai. Lerenak egiten dugu, ingerraz domineu, eta beren aldera tantu geru, oin alrebez. Oin apur bat domineu tartzen da Etxanizek jugada egiten dugu, eta bera enredetan dugu. Hor da, sakean Ander Etxaniz pilotaren bila doa, eskarantxoa, eraman Lerenak, txokoan eraman, zabalean markatu eraman Etxanizek, orain boleaz Balerdik, bikain Lerena defentsan hor, pilotaren bila Etxaniz, esker sotamanos pilota atzeratu, Altuzarra behartu duran, boleaz Altuzarra, Balerdik eskatu, apur bat sartu egin zaio Lerena entzat aukera txokoan deja da, igerri egin dio Etxanizek pilota atzeratu, airez Altuzarra, boleaz indartu orain, Balerdi, nahi zuen egiteko aukera zuen, enbatera joan da, txapapera. Eskuenuk idagena, kaldo. 15 eta 16. Aukera hona izan du horbiko turdinak, Bai, tantu dominitako aukeria. Hortxe, laugarren kuadroan, ematera joan da, eta bere aleina beko koltsoira. Pena itzela hartu dute urdinak eta lasaitu ondia gorriek. Ama mazaten dana, ama aukia. Bai. Pentsatuko zuen Balerdik, hau errebotera bota behar dut, erreboteko zulora, baina iez egin dio pilotak, iez. 15 eta 16. Horre, joango zen dena matera eta, bueno, horrelakoetan hori gertatzen da. 15 eta 16. Urdinak aurretik, Gipuzkoarrak aurretik, baina gertu Errioxarrak. Lerena eta Altuzarra. Hor da, nahiarako aurrelaria, Lerena, sake egiteko gertu, eskuinez. Zortzitik, jaso. Balerdik, orain lanak, eskerrez hartu beharko da, Antzolako gaztea, ondo, jaso bakarik ez, kendu ere, bai. Altuzarra, pilota atzeratuz, zazpitarditik, Balerdi, pilotaren bila Lerena, ez du gurutzatu, eskerrez pilota atzeratu Etxanizek, beste alegin bat airez
Lehenak, orain bipaleta kontra zuen Etxanizek, txokoan Lehenak, tikitaka aurrelaien artean, Aires orain sartu da Altuzarra, utzi egin dio Etxanizek Balerdiri oraingoan gozatu du, ondo defentsan boleaz bikain Altuzarra, txokoan deja da Etxanizek igarri indio Lehenak, eta orain Lanak Balerdirentzat bikain, tantu politari gara ikusten herrike. Bai, oin tantu ondo eskotzen. Ezkerrez, azpitik, jaso nahiko egin du Balerdik, Lerena nahi duen egiteko aukera, pilota atzeratu, ez du gozatu, baina ikututa dator, eutzi egin dio Balerdik, Altuzarra, lauti, motz geratu zaio, Etxaniz hartu beharko da, botera, lauan, pilota atzeratu, behartu egingo du gainera, atzera egitera, behartu du, Altuzarra ondo moldatu du, Etxaniz, lautik, botera, esker paretaren bila, eskerrez Altuzarra, pilotaren bila doa orain Etxaniz, esker gantxoa ona da, behartu egingo du Lerena honek jaso egin du, eta kendu ere bai, bere buruari denpora eman dio, sartu egin zaio pilota Balerdiri, eta Lerena erasora pasatzeko aukeran orain, zazpitik, ondorre Balerdi, Altuzarra, bostetik, pilota da ona, altuera emanez, sortzitik, Balerdik, eraman, eskerrez Lerena, Etxaniz, ez du gurutzatu, Altuzarra gainera ondo, kantxa kubritu zor. Iez egindakoa Balerdik, eraman, asko balio du tanto honek, eraman Etxanizek, Altuzarra pilota atzeratu, Lanak Balerdirentzat, jaso, Lerena botera jarriko da hirugarren kuadroan, da beste regalo bat, etorri barik, inspirazio barik, Lerena hor txokoan usten ahalegindu da, 17 eta 15 urdin. Oso txarto jarri pelota da, da gero dekadik enaka gelditzen da, erregalu hori izan da, erregalu. Bere buruarekin oso azerre, Oskar Lerena, oso azerre dago. Partidua oina urdinik uste, urdineko goto gabiz. Bai. Hasei ere urdinik inago goto, geruki dabe 10 bateko zera, partziala, oinatzera. Baina parte honetan ez dago ezer esaterik, horren beste parte ikusi ditugu partida berean. Bai, hainbeste... Bai, bueno, ikusi, pentsa, biet tauts aurreratu dira, Etxaniz eta Balerdik, ero 4 eta 1 aurretik, 10 eta utxeko partziala, 11 eta 4 Errioxarrak aurretik. Hortik aurrera, aurretik Errioxarrak, baina apurka gerturatzen urdinak 6 eta utzeko partzelari esker, 16 eta 14 aurreratu diren arte, eta orain 17 eta 15, Etxaniz eta Balerdi irabazten eta antzolako gaztea Balerdi aukera aprobetxatzen. Ba, antzolako, bera aukeria aprobetxatzen da. Bueno, urta oska hartu, sudurrai zintzegin, Etxanizek, ekarri animoak eman, eta aurrera, ez dago besterik hemen. Bikoteak, honean eta txarrean, bikote izan behar du, elkarri lagundu egin behar zaie. Bueno, astero, Olazar pilotalekoan ikusten dugun bikote hortxe. Jak. Bai, orda duzena danak astero ikusten dira. Horrek, ez dute segulak ale egiten. Sakea Etxanizek. Eskerrez jaso. Altuzarrek gero, ez da ondo jarri Etxaniz. Pilota atzeratu egin du, Zeitaretik Altuzar. Balerdi, Zeitik. Altuzar, motz geratu zaio, baina jaso. Etxaniz botera altuera eman eta pilota atzeratu Altuzarra behartuz. Eskerrez ondo. Balerdi, lauterditik pilota atzeratu. Altuzarrak eskerrez eraman. Bastartu, ondo gana da, Balerdik. Atzko pelotos ondileko balik, baina bastartuta. Ere ona beratzira, eskuinez Altuzarra. Ea Balerdi, laugarren kuadroan. Ez du behar den moduan gozatu oraingoan. Sortira ala ere pilota. Etxanizentzat aukera txokoar utzi du, hilda! Eta ezin eraman Lerenak. Horre eskerpareta ikutu du lehenengo eta atera egin apur bat pilota, baina hilda utzi du Etxanizek eta 18 eta 15. Lerena oso zu, mundazulo atxoa, baina apur bat desbio jako nien, akabo. Bai, iritsi egin da, baina ezin jaso. Eta bai, konfiantza gutxirekin Lerena, neurketaren bigarren zatia. Bai, Etxaniz beren joku etaten, jugadiara, jugadi ona, aineketan erein, mobitu. Inbestigit izin da, joku berak inezin, injerra monda dominio egin ezin.
Hor da, sake egiteko gertu, Ander Etxaniz. Hirutanduko errenta, neurketa hasieran izan dute, hirutanduko errenta, eta horixe da, orain arte izan duten handiena, pilota, zazpian jarri du Etxanizek. Ondo errestuan Altuzarra, ezkerrez ez du gozatu oraingoan Balerdi, Zabaletik Altuzarrak eraman, botera Etxaniz, pilota atzeratuaz. Altuzarra eskuinez, pilotaren bila Etxaniz, ezker gantxoa, ez du bihurritu, eskuin Sotamanoz, eskapada, hau eskapada izan da Etxanizena. Eskapada eta suertia. Bai, eta eskapada barruan denean oso txarra izaten da aurkariarentzat eta sorteko tantoa, baina asko balio duena, 19 eta 15, Zerrike. 19 eta 15. Haize alde dauenean, txarto jotakoak ere barruan izaten dira. Eta hori gertatu ze hortxe eskergantxoa Etxanizek eraman egin du lehenak, gero eskuin Sotamanoz sartu da nahiko behartuta Etxaniz, ies egin dio pilotak, baina barruan, eta ezin jaso lehenak, 19 eta 15. 9 eta bateko partxela. Bai, lehen Takada. amarra amaik egiu, 10 eta utxekoa lehen, orain 9 eta batekoa. Oin bedatzi jabateko. Noko zalegen. Bueno, balautantuko errenta 19 eta 15koan, bada zerbait, Bai. aldea da. Hor da, Da ikusten hobeto, oin urdinek, joko hobien. aire zerrestuan leherena, Etxaniz pasatzen utzi du, moztu bien tartera ondo Balerdi, orain botera jarri beharko da Etxaniz. Eskerpaletaren bila, eskerrez, pilota atzeratu egin du orain Altuzarrak, eskuinez Balerdi. Altuzarra, pilotaren bila, Sotamanoz Etxanizek atzeratu, boleaz Altuzarra. Hor motzigeratu zaio Balerdiri, nahikoa egin du, antzolakoak, eskerrez Altuzarrak pilota atzeratu, nire motzigeratu zaio. Zazpitik Balerdi, botera jarriko da leherena, Aldrebe Xamar, eskentantu hauetan. Zazpitik Balerdi, pilotaren bila, leherena, esker gantxoa, ona da, Zabaletik bildu Etxanizek eta kendu, ez, azkenean txokoan utzi du, ondo orain, leherena, esker gantxoarekin behartu egin du Etxaniz, eta gero boleaz txokoan, Balerdi ez da iritsi, 16 eta 19. Ba, jo ingo ninjerraz barik, bultza inge bota bakarrekin jau. Ondo jokatu du oraingoan. Bai, oingo tanto ondo jokatu. Hortxe ikusten dugu, txokoan nola utzi duen, abiatu da bai Balerdi baina ez dio denporarik eman, eta urdinen bolada hortxe amaitu da. Eta orain zer gertatuko da, Enrique? Zer gertatuko da orain? Kasik, jokatu joan nuke, urdinen alde jokatu nuke. Joera, izea urdinen alde ikusten duzu? Apurra, bai. Bueno. Lehen bebuelta bidarrak itxu eta hortik izilik kontu hondik eta, baina... Hortxe, urdinek atxenea eskatu dute orain. Eta mopa pasatzen duenari frontoian txalo egiten zaio, beti. Hori ja sakratua, txalo zaparra da beti, Enrique. Anima urrungu pasado hola ni bida. Herriko jaixetan eta gazte nola animatzen zen txalo zaparra daundienak eurek eramaten dituzte. Festa giroan gaudenean eta ez gaudenean ere bai. Bueno, lau pilotaiak atxeen hartzen, Arremaiokoak arretaz jaialdia jarraitzen. Egun da marrero kineli eger, ba? Bai. Hor goi aldera jente pilotxu dugu, Bai. Betiko martxan, ba, ondo. Tente, mordoska bat ere bai, gazteak. Hori ere albiztona da. Bueno, lau pilotariak berriz ere kantxara. Ez que tente ambientik izaten da, bataz berba ina utotxoa daunaz besta apur bat, eta jarritu dauna alde minukoaz bakarra egin da bat, tente dauna... Aukera gehiago dauk, ez da? Nori betente... Nahiago, bai, Bueno, batarekin barriketan egin, bestearekin ere bai. Bueno, 16 eta 19, leherena honek ez dauka barriketarako gondirik. Galtzen ari da eta zen txampa hona egin beharko du. 22 iristeko eskerrez, Balerdik. Jaso, eskuinez, pilotatzeratuz, Altuzarra. Eskuinez Balerdi. Esker gantxoa. Indar gutxirekin leherenak, orain txokotik.
txapa bera, hau ere opari izan da. Arriskatzen ari da, baina uste dut erabaki okerrak hartzen ari dela Lerena. Ja, ezine ikustea dula uste dut. Horre eskerrez, deja da egiten ahalegindu da, oso jokaldi zaila zen hori, gaina Etxaniz gainean zeukan da. Bueno, 26. Hor da Ander Etxaniz. Abai hartu. Eskuinez, erdi-erdiko bat denak ari da erdi-erdira ateratzen, gehienak bai bintzat. Naita egindako jokaldi izango da. Aide kentziarren izango Hori da, Lerena ezartzeko. Lerena ez tekien ezartu. Eskuinez Altuzarra. Hor da Balerdi, Eskuinez. Altuzarra. Ea, eskuin zotamano zer egiten duen Etxanizek, bolea zorain Lerena. Eskerrez atzeratu Etxanizek, Zabalera Lerenak, pasatzen utzi du orain Lerena berak. Altuzarrak atzera, Balerdi, Eskuinez. Lerena botera jarriko da. Etxanizek pasatzen utzi du, keinu egin bai, baina sartu ez, ies egindakoa. Ipareta, orain, bai, ikututa zetorren pelota, baina oso betik, eta... Gero berak ondo ez duzu eskun sartu. Eta Bipareta efektuarekin egin gure izan du, baina ez dio nahiko indarreman bere pilotakadari, eta orain bere buruarekin azerre, buru gutxi erabili duela esaten zuen. Enrique, 17-20. Deuki du, aurrerako pelotan danak eskerrek aldik eukitute, Zabalera moztute, tantu itxeko aukeri eukidu, ez da atrebidu sartzen, da gero aukeri eukidu, orma etxeko ondoin balitu, baina ez da guin ja. Ez da hoin, eta zuloa bazegoen, baina jokalde ondo egin behar, eta ez du asmatu. 17-20, Errioxarrak oraindik ere bizirik, partidan sartuta, ia ordu bete neurketa zirenetik, 54 minutu, lau pilotari hauek leian hasi direnetik. Hor da Lerena, esker paretetik ondo atera zaio, Balerdiri, Lerena aire sartuko da espasatzen utzi du, Altuzarra pilota atzeratu. Zazpian zain, Balerdi, Manesek, Eskuinez. Hor da orain, Javier Altuzarra, Manes, Balerdi, eskerrez Altuzarra, pilotaren bila doa Etxaniz, eskerrez hartu da, tantoaren ekimena hartu guran, Eskuinez orain Balerdi, Altuzarrak zeita erditi, pilotaren bila Etxaniz, pasatzen utzi du, motzilatu zaio, nahiko alan Balerdik, bolea sartuko da Lerena, eskerrez Etxaniz, Lerena entzat aukera, txokoan usten alde egin du da, beste opari bat, ez du bakar bat ere asmatzen aspalditxoan. Lerenak 21 eta 17. Ez da asmatzen ari azken erremat. Ez. Ni bento kantzau egin jala ganera. Ero desanimau, ero... Bai, bere buruarekin azarre ikusten zaio, eh? Bai, bere buruarekin bazarre, bai... Munduarekin ongo da zerre orain, ez da? Bono, azken sakea egiteko gertu Ander Etxaniz. 21 eta 17 Etxaniz eta Balerdi irabazten. 11 eta 4 galtzen joan dira. Hor da Etxaniz, azken sakea egiteko gertu. Abai hartu du, Txaloak armaiatik. Etxanizek Eskuinez, altuera emanez pilota bederatzira. Altuzarrak eraman. Balerdi eskerrez, bost erdian. Altuzarra zazpitik. Balerdi. Zeit erdian, Eskuinez. Altuzarra zeit erditik, ies egindakoa da. Botera jarriko da Etxaniz. Esker paretaren bila, eskerrez Lerenak atzeratu. Zazpian Balerdi. Altuzarra, motzilatu zaio. Txokoan utzi du Etxanizek, Altuzarra iritsi egingo da. Etxanizek boleaz, berriz ere atzelaria behartu duran. Honek nahiko egin du eramatearekin. Balerdik aukera, aiama! Pipareta efektuarekin egin amaitu gure izan du neurketa emateko sekulako aukera zuen. Ezustean harrapatu gure izan ditu aurkariak, eta... Deko koltxera. Kuadro terdi eurrera omolitza, hormabizek efektu askoti, lauta erditiko lan kantzete dugunin da efektu hormabizek joti da, bueno... Ez du erabaki honartu. Diferente autoko egin jade bizera. Hor ematekoa zuen, aukera zona zeukan. Hor ematekoa, hortik hormabizeko lan jotako durriño. Gainera, dinamika honean dagoen bikote bada eta... Bai, ez dakit pa. Bono, horrela ikasten da baina, Bai, ikesiten da. Akatsak eginez ikasten da. Orain akaso Karesti ordeinduko du,
batek jakin. Bai, honek tanto iruditzen betu bestirek gero, gota bana. Hemen 8 eta 21. Errioxarrak bizirik, ez dut amore emango. Hor da, sake egiteko gertu, Lerena. Bai hartu, eta badoa pilotaren bila. Eskuinez. Balerdi errestoan, pilotaren bila, Lerena pasatzen utzi du, Altuzarra, motz geratu zaio, hala ere ondo moldatu da. Balerdi, Zeitik. Hor da, eskuinez Altuzarra. Balerdi, Zeian. Ez du gozatu, Altuzarra eskuinez. Ez daukera Balerdirentzat hau ere eskuinez. Rengoen altuera gehiago eman dio, Altuzarra, Zeitik. Pilotaren bila Etxaniz, eskerrez, Lerenak eraman, eskuin sotaman os pilota atzeratu Etxanizek. Jokoaren ekimena, tantoaren ekimen hartu gura du, Etxaniz aukera dauka, pasatzen utzi du, Balerdi aukera ona, bien tartera, etzen asmo txarra, baina etzaio pilota behar den moduan atera. Orain Etxanizek entregatu, eskerrez Lerenak atzeratu eta lanak Balerdirentzat, sortzian, sartu egin zaio pilota, baina utzi. Lerena botera jarriko da lauan, mostu indarrean, atzera egin behar Etxanizek pilotari altuera eman eta kendu Lerenari. Altuzarra, motz geratu zaio, hala ere pilota 6an jarriko du. Eskuinez, kasu honetan Balerdi, zazpira. Ez aukera bat Balerdirentzat motz geratu zaio, hala ere pilota, zazpira. Altuzarra eskuinez, nekean abari da, pasada handia hartzen ari dira, ordu bete orain, neurketa zidenetik. 18 eta 21, Gipuzkoarrak aurretik, Etxaniz eta Balerdi aurretik, eskuinez Balerdi. Altuzarrak dauka aukera, lautik pilota altuera eman eta esker paretaren bila. Esker sartu beharko da, motz geratu zaio, Balerdiri. Nekatuta daude laurak ere. Eskuinez, Lerenak atzera, lanak, Balerdirentzat. Eutzi, Lerena, lautik. Pilota atzeratu, Etxaniz sartu ingo da, eskerrez, txokoan. Lerena, eskerrez, pilota atzeratu. Ez du inork arriskatu gura, Hemen galtzeko bildurra dago orain. Galtzeko bildurra dago hemen. Hor da, Altuzarra, pilotaka da ona. Sortzian, Balerdi, eskuinez. Lerena, botera. Zazpian, Balerdi, sartu egin zaio apur bat. Altuzarra, eskatu egin dio Lerenari, pilota atzeratu. Balerdik, eskuinez. Altuzarra, eskerrez sartu beharko da. Etxaniz, Sotamano, zatzelariari lagunduz. Altuzarra, oniri lana pilatzen ari zaio, botera jarriko da Etxaniz. Hiruan, pilota atzeratu. Aire sartuko da Altuzarra, boleaz bikain. Balerdi, eskerparetan sartu zaio, baina ondo moldatu da. Altuzarra, bostetik. Eskuin Sotamano, Etxaniz. Altuzarra, laut erditi, motz geratu zaio. Eskuinez, atzeratu Etxanizek, lana pilatzen ari zaio Errioxarrari, Pilotak asko jotzen ari da tanto honetan. Bai ama, Balerdiri ere, bai. Lerena nahi duena egiteko aukeran, pilota atzeratu. Eutzi Balerdik, Lerena botera jarriko da. Orain ere erasoan jokatzeko aukera bipareta efektuarekin ona da, bere burua lurra botata ezin jaso Etxanizek, 19 eta 21. 19 eta doingo tantu gogorra, Altuzarrak lan asko inje, tantu gogorra eta dau. Azkenien Lerena pelota zuderra atzera, eta garantik entregade hartu da nien zabalera eta hortxe ikusi dugu, Etxanizek bipareta efektuarekin egin du, Etxaniz iritsi egin da, bere burua lurrera bota du, baina ezin jaso eta gero kamerari begiratuz. Azerre, Ander Etxaniz. Bai, emedetzi jota bat. Emedetzi jota bat, ez dago ezer erabakit hemen, Ez dago ezer erabakit hemen. Noin be, Altuzarrak tantu gogorra inge, Lerena deskantzeta onda gaurri ingeldi, gero pelota sobi hartitu nien amaitu tantu. Bai, atzelaria eskarekoa lanerako dago, Bai, atzenoko tantu oso nahi jo. Atzelaritzeko lan ikin dago nien errelaritzepe gero arnazi hartu eta gero amaitu. Hori da, freskotxoa goten da, eta ez? Boro, 19 eta 21. Lau pilotariak atxeen hartzen. Tentsio hongo da orain, tentsioa. Bai, dakantzauta. Nekea ere, bai. Batez Lerena eta Balerdi.
Bueno, hortxe, lau pilotaria kantxara, Ander Etxani zuen irudietan. Ez dago plano berik, euenetan Zaldibarrera etortza baino. Enrique, pintxopote lehenengo eta gero frontoira. Hori. Hor da, sake egiteko gertu, Oskar Lerena. 19:21, urdinak aurretik. Sakea ondo atera zaio eskerpaetetik Balerdiri, Lerena botera jarriko da eskerrez, lauterdian. Pilota atzeratu, Balerdi, zeiterditik, eskuinez, eskerrez, Altuzarra. Hor da berriz ere Balerdi. Purba motz geratu zaio, baina pilota ondo jodu, zeiterditik. Altuzarrak, Etxaniz, esker sotabanos pilota atzeratuz, bolea sartuko da Altuzarra, indartzu. Eskerrez Etxaniz, nahikoa lan. Botera Lerena, orain arrisku gutxiago hartzen ari da. Ikututa ezin eraman, sortzi tardian esker paretean sartu egin zaio Balerdiri, pilotak da bikaina Lerenak, 20 eta 21. Ez dago ezer erabakita. Pelota zedarra Lerenak, Bai. Sortzi kuadro terdizena hormiei pegaute itxidet ezin erun. Balerdi. Balerdi 17 egin duena izango aldu gogoan. Horma bisak. Egin dauna, laiti intente dauna. Bai, hori da, intento dauna. Intente dauna. Bueno. 20 eta 21. Hor da Lerena. Errioxarrak batoz berriz ere. Eta badakizue, neurketa hau takadako neurketa izan da. 10-1 lehenengo, 9-1 ondoren urdin. Bueno, hor da sakean Lerena, eskuinez Balerdik, eutzi. Lauan botera Lerena pilota atzeratuz. Lanak Balerdirentzat, ondo utzi di orain. Altuzarra, serio jokatzen gaurkoan. Hor da Balerdi, eskuinez. Altuzarrak ies egin dio. Botera jarriko da Etxaniz, Altuzarra entzat beste aukera bat, motz geratu zaio hau ere. Eskerrez hartu beharko da Balerdi, pilotak ona, Zazpira. Eutzi eta eutzi egiten du, Altuzarrak, horre botera Etxaniz. Lerena, eskuinez atzeratu. Balerdi, sortzitik. Botera, Lerena, airez Etxani, zabalean zain Lerena, eta ies egindakoa, oparitxo azkenean Lerenak bikote urdinari amaitu da jaialdiko bigarren partida, binakakoa azkenerako, Enrique, Etxanizek eta Balerdiko 22, Lerenak eta Altuzarrak 20. Da ondoko estataz irabazite, Bai, zer iruditu zaizun neurketa, Enrique? Bueno, neurketa zerka junda. Tropikoika, lehenengo batak ito 10 tanto, gero beste 10. Bai, bardintzu ordu bete pasau pelotan, da tantu gamaitzen, da batzuk ez ditu amaitu, beste batzuk erregalako peitu, eskerrak holan jogatu da, belaz. Atzenengo tantu moruen buena eta buena itena jarri balitzez da tatik amaitu izin orduene partidu luzio izango zan, aburri du. Bueno, hemen txadukagu, gaurko protagonistetako bat, gustora hoen behar da, derrigorrez, 22 iristen denean pilotaria, posik gauteko motiboak gauten direlako. Bueno, gustora behin dutxotakoa neongoa, partida jokatuta, ez dakit sekula hainbeste utxeko partida indogun, atera dugu, ez dakit nola, baina hobetzeko ondo torriko gaurko partidua. Bueno, Ander, 4-1 aurreratu zarien, gero 10 utxeko partziala jaso duzue, gero 9-1 zeuek, takadako neurketa izan da. Bai, askotan esaten da holako eta bi partido bezala ondiela, nik uste gaurkoan bate ondala, bat eta oso txarra, gauza dien bezala. Egisa guk, hasieran eren faio batzuken aurreratu ingala, gero guk, ez dakit, ni oso urduri hasieratik, gauzak ondo nahi, baina ezke gaizki. Eta erak txukun ibili di hasieran, bentaja handiz hartu dute, guk buena bestek ez dugu gero, eta horrekin berdin dindu. Eta gero kale bale ondo urten da. 11-4 zer pentsatu zu, 10 utzeko partziala, hemen atxeen eskatu duzue,
Bai, batez be frustrazioa, ez? Etorri gogo askokin eta markadoria hola ikustea gauza gainera gaizkin da. Zaten, mientzat abertxukundu, joko pixkat erakutzi, hau baino itxua bauko gula uste dut, baina urrengo partiban demostrau biako da, eta bueno, mientzat psikologikamente hor mantendu partiban ez dela gutxi, eta hori aterako biako positibotzat. Hori da, ez duzu amore eman, eta gainera bigarren zatean gehiago asmatu duzu hori ere. Bai, bigarrenean esaten gauzak hola segita azkar bukatuko zala partidua, behintzat geixo barriez gaudot, gehitxua bila dut angolua, eta bueno, hori nik uste dut ondo izan dela, ezta? Batzuk asmatu dugu, beste batzuk kale asko, eta bueno, hobetzeko dago. Bueno, Ander, lehenengo partida alduntzin egin irabazi, gaur Balerdirekin irabazi. Bueno. Bai, ez da seinale txarra, firmako neban bost atzelarikin eta bost partiduan ni jokatzi, ez da, ez. Bueno, pentsatzen dut urrengoan manez librengo gala, gustora torriko abixobe, gauzako beten biako die, baina torneoa gustatzen jau, eta aber, zela juten den. Bueno, hartu atxen dutxa hon bat, freskatu burua, eta urrengoan lehiatzera. Hori da, urrengo arte, eta aber hobeto juten den. Bueno, Ander Etxanizen esanak dira hauek, eskerrik asko Ander, eta une batetik bestera, jaialdia agurtu beharko dugu, dagoeneko hemen jendea ere hasi delako erretiratzen, bueno, biharko egunean pentsatzen ere bai, izan ere, gaur hemen ikusi beharrekoak ikusi ditugu Enrique, eta, bueno, bi partida oso ezberdin. Lehenengo partidan Lizeaga dominatzaile argia izan da. Nik epen txoten pino erreza domino du Uriarte, da horretik junda, gero berak ondo jokatu dut, pelotari bat ondo jokatzen da nien, beste gauza zaila eta dakoz. Eta bigarren partidan berriz, Etxanizek eta Balerdik, eurak kritiko euren buruarekin, baina, bueno, sufritzen jakin izan dute, euren momentua aprotxatzen jakin izan dabe, eta hoita bire iritsi dira. Bueno, kritiko bondi, tantu batzuk ona peitu, beste batzuk erregalu, klaro, tantu giten da bilen ape erregalu giti normala izaten da. Ezke dana jokatu ezkero buena hilen da, errementau arte frontoi nuti hori betxago guztetan, ez pelota ez jaitez publiko. Batzuk erregaleti eta beste batzuk egin ordu bete bat partidu inezkero nipen, eta partidu nadala. Bueno, hortxe ikusi duzu ez, gaur batetik egin haute Lizeaga nagusi Kaiolan, ondoren binakakoan, bergarar bat eta antzolar bat, Ander Etxaniz eta Ander Etxanizekin batera gaurkoan Manes Balerdi irabazle, gaur hoietxek izan dira protagonistak, datorren astean beste batzuk izango dira, eta gu hementxe izango gara, egongo gara, gertatzen den guztiaren berri emateko. Gabon Enrique, eta gabon entzule, datorren euenean, datorren ostegunean, zuen zain geratuko gara. Gabon datorren aste arte.